Egunon entzuleok, egunon Goiuri. Egunon, badirudi ostegunak lehen bezalakoak direla berriro, egunon Mai, aspaldiko. Egunon ekipazo, egia da. Azken hilabetean bisita batzuk egin dizkizuet, baina orain itzuli naiz, dena emateko prest beti bezala. Beraz, gaurko programa grabatzeko modukoa izango da. Ara, badakizue noiz egin zen lehen soinu grabaketa? Noiz? Ba, 1860ko gaurko egunez, hain justu. Leon Scottek fonoautografoa asmatu zuen eta arrakastaz probatu zuen bere sorkuntza berria. Fonoautografoa? <laughs> Eta ze grabatu zuen, txorien kantu? A ber, Mai, ez, grabaketa historiko hori frantziar abesti ezagun bateko 10 segundoko zatia da, Au clair de la lune. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume. 1860, Frantzian urte haietan artea paperean grabatzen zen, eh? Batez ere simbolismo frantsesean eragin handiena izan zuen poetak Charles Baudelaire. 1821ean jaio zen Parisen Charles Pierre Baudelaire, poeta madarikatua, Le Poète maudit deitu zitzaion. Bizitza bohemioa eta gehiegikeriaz beterikoa izan zuelako eta munduarekiko ikuspegi negatiboa zuelako. 1847an Les Fleurs du Mal gaitzaren loreak poema bilduma aurkeztu zuen. 100 poemaz osatutako bilduma zen, 5 zatitan banatua. Idazlan hura bahitu egin zuten argitaratu eta egun gutxira, eta egilea eta argitaldaria auzitara eraman zituzten liburu lizuna argitaratu izanaren salaketapean. Baina poesia beti loratzen da, eta loreak harrien artetik haz daitezke. Bizitza ematen duen sua bezalakoak dira, inoiz itzaltzen ez den sua. Ondo ekarria, Goiuri, loreen artean hau irakur daiteke Biarritzeko hilerri bateko hilobi batean, Andra, zuzera bukatzen ez den sua. Zalantzarik gabe, Casilda Hernáez la Milizianaz ari gara hizketan. 1914ean jaio zen Zizurkilen Casilda Hernáez Donostiako Egi auzoan eman zuen bere bizitzaren zati handi bat, bikotekide izan zuen Felix Likinianorekin. Casildaren ama familia anarkista eta bohemio batetik zetorren. Amona Nafarroako ijitoa zen azken finean. Casilda askatasun giro horretan hezi zen. Mugimendu anarkistan aritzearekin batera emakumeen eskubideen eta askatasunaren alde jardun zuen. Besteak beste, arreta piztu zuen Donostiako hondartzan biluzik bainatzeagatik. Eta 1934an lehergailuak eta propaganda anarkista zeramanean harrapatu zuen poliziak. Espainiako Gerra Zibilaren hasieran Felix Likinianoren taldearekin batera, Aiako Harriaren eta San Martzial mendiaren defentsan hartu zuen parte. Eta naziek Frantzia okupatuta izan zuten garaian erresistentziarekin kolaboratu zuen baita ere Casildak. Iraultzailea, aktibista, borrokalaria, Casilda beti izango da inoiz itzaltzen ez den sua. Au clair de la lune, Baudelaire, Biarritzeko hilobi bat, badirudi muga zeharkatu dugula grabazioen bidez. Eta zinea falta zaigu. Zinea? Bai, 1933an jaio zen Neuilly-sur-Seinen Jean-Paul Belmondo. Belmondo artisten semea zen Paul Belmondo jatorri italiarreko paristar eskultorea eta Madeleine Regener gisa margolaria askotan bere margolanetarako modelo gisa erabiltzen zuena. Belmondo Frantziako zinemaren historiako aktore handienetakotzat hartzen da eta 70 film baino gehiago grabatu zituela esaten da. Sekulako ondarea utzi du. Artista batzuk beren lana formatu ezberdinetan grabatzen dituzte. Adibidez, Isabel Coixet zinema zuzendari eta idazleak gaur ospatzen du bere urtebetetzea. 1960an jaio zen Bartzelonan Isabel Coixet, eta egia da, dozena bat liburu argitaratzeaz gain, hainbat Goya sari irabazi ditu bere ibilbidean zehar. Eta ez dezagun ahaztu, Coixetek hainbat bideoklip zuzendu dituela baita ere, hala nola Marlangoren It's All Right. You are not being studied, no, you are not being judged. There's no BBC crew waiting for you to screw. So come on and do your little dance, do your little dance for me. Here's everything you need to do a little, little, little dance for me. 70 pelikula, dozenaka liburu, edo ehunka poema historian betiko grabatuta geratuko diren gauzak dira, baina, a ber, zer esango zenukete milaka eskultura sortu dituen artista bati buruz? Milaka? Bai, Iñigo, milaka, badakit nori buruz ari zaren, bai. Jorge Oteiza handia. Halaxe da, 23 urte igaro dira Jorge Oteiza gure artetik joan zenetik. Eduardo Chillidarekin batera 20. mendeko euskal herritar eskultorerik garrantzitsuena da eta haren itzala mundu guztira zabaldu da. 20. mendeko bigarren erdiko abanguardia artistikoan izan baitu eragina, baita Euskal Herritik kanpo ere. Esperimentazioarekin eta arteak gizartea eraldatzeko duen ahalmenarekin erabat konprometitutako sortzailea zen. Gainera, Quousque Tandem saiakeran euskal arimaren estetikaren interpretazioa aztertu zuen. Historia aurreko artean eta antropologian erroak bilatzen zituena. Berariaz asmaturiko sistema filologiko-poetikoen bidez. Antzinako gizakiak mundua nola ikusten zuen jakitea izan zuten helburu bere ikerketek. Naturarekiko harreman eta ikuskera hori gizakiak hizkuntzan eta artean nola zizelatu zuen jakin eta aditzera eman ahal izateko. Euskal historia aurreko harrespil, zutarri eta trikuharriak ulertzeko. Oteizak berak idatziko du, atzeraka idazten dut, aurreraka begira, baina atzera jotzen dudala, atzeraka noala. Harriek hitz egingo balute. Eta etorkizunari begira zer? Nola grabatuko dira gauza garrantzitsuak hemendik aurrera? Ba ez dakit, baina agian Higgs bosoira jo beharko dugu. <laughs> Higgs bosoira. Ez dakit funtzionatuko duen, eh? Esaldi hori askotan entzun dut, baina ez zait buruan grabatu. 2 urte igaro dira Peter Higgs britaniar fisikaria hil zenetik ezaguna 1960ko hamarkadan partikula elementalen masa azaltzen duen Higgs bosoia existentzia planteatzeagatik. 2012an Stephen Hawking astrofizikari ospetsuak adierazi zuen Peter Higgsek fisikako Nobel saria irabazi beharko lukeela bere izena daraman bosoiari buruzko bere teoria egiaztatu ondoren. Bale, ba, niretzat marrazki bizidunetako pertsonaia baten izena dirudi. Higgs bosoiaren abentura! Uste dut gaurko irratsaioa betiko grabatuta geratuko dela. Ai, eskerrik asko Iñigo, guregatik ari zara hori esaten, ez da? Ez, gure gonbidatuengatik diot. Kike Amonarrizen bisita izango dugu, eskuetan jaso berri duen urrezko kalabaza duela. Zehar errefuxiatuak erakundeko Marta Garziarekin deserrotuak programaren inguruan hitz egingo dugu ere. Coachella musika jaialdi ospetsua etzi hasiko da eta Noak jaialdiari buruz hitz egingo digu. Eta tartetxorik baldin badugu gaur itzuliaren inguruan hausnartzeko aukera ere izango dugu. Laugarren etapa izango baitugu gaur arratsaldean. Ba, entzuleok, Mai, Goiuri, dena prest badago. Mesedez, isiltasuna, grabatzen, hasiko gara edo zer? Zinta huts bat eta irrati kasete erreproduzitzaile bat ez dira gehiago beharrezkoak. Hori bai, gaurko programa ere betirako grabatuta geldituko zaizue oroimenean. Egunon, inoiz bukatzen ez den suaren piromanoak. Apirilak 9 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozu egun on? Kaixo berriro! Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi egun on. Egun on. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1149garrena du. Apirilak 9 goizak 10:17 gu 3. Akaso maite dutetan gehiago izateko asmotan. Hemen gure pipioloak eta pixka bate potrojorran edo ikusten ditudalako. Entzuleok, ba horixe, gu hementxe prest gaudela hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri Naiz Irratian zarete bigarren kafean. Geltokian elkarri agur esan bezain pronto. Nire buruan sartzen zara, zurekin edozer probatzeko prest nago. Da hori ez da normala. Isilik eta kezkatuta sartzen ari da gure laborategian, Kike Amonarriz, sartu lasai gizona, sartu lasai da zarat egin behar baldin baik egintzak. Antxe gure aulkietan eserita kafea nahi izan ezkero, Imanoli esgatu. Tonteatzea, ja ni me mola, zu nere rona ta ni zure Coca-Cola. Nik ronkola aukeratu dut, esan didatelako noa atzo parrandan ibili zela, eta pentsatu dut akaso abesti egokia izan zitekeela. Ze ibili zara atzo? Ze ibili zara atzo? Ze ona den, norbaitek gezur bat asmatzen duenean, eta ja 10 minuturen bueltan Euskal Herri osoak daki noa atzo parrandan ibili zela. Ibili zinen edo ez? Ez, ez nintzen ibili, baina katarro daukat, eta nere ahotsa notatzea. Eta emateu, pues, hoi, parrandan ibili, eta nik eman hori izan, ojala, hoi izana, arrazoia izatea, baina ez. Esnatu naiz, muki pilo batekin, eta ya está, hoi da. Bueno, baina guk gezur hori Euskal Herriari kontatu diogu. hau utzin dutela. Jo, barkatu, zergatik nago, 200 urteko, hogeita piko urteko jendez inguratuta? Barkatu, Neko Xabi ez naiz zuetaz ari. Hemen ostiralmean, bata zera, zonbien moduan eta bestea etxean lo geratu zineten hortan. Barkatu, baina iritsi nintzen. Barkatu, baina iritsi nintzen. Bai, neri, Askok esaten dute ez, eske ez zinen etorri. Eneko, badakizu zein ez zegoen hemen ostiralmean? Be, barkatu, lanean ari nintzen. Baina ez zinen hemen. Bai, bai. Italiako Alpeetan. Ez zinen hemen. Imanol eta biok lanean ginen. Nik ez Bueno, daukadana Imanol ere gaixo egon zen, ez dakit, ez, sospechoso, Baita, bai. pixkat. Nik zalantza bat daukat eta da, esaldi bat bazegoen, esan, Goiurirena esan zidan, ez dakit zer zen hobeto. Iritsi zen Xabi edo iritsi ez zen Eneko. Eneko dudarik gabe. Barkatu, baino Eneko iritsi zen. Berandu, baina iritsi zen. Berandu, baina iritsi nintzen. Beti esaten da, enitzala etorri, baino hemen eon. Egia da. Eta proba dago, ze begiratzen baldin badegu streamingen. Bai, kontua da, streaminga ekarriko bagenu gurera, igual depresioak joko ligukela. Ze ba? Ba, pixkat, merlatuta zinelako. Merlatuta ez. Bai. Ez, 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 ez. Bai, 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 bai. Lotxa. Barkatu. Bueno, parranda dituren bat aholku behar baituzue, bueltatu naiz, ha? Bai. Ah, ados. Bai, gure azken, afarian, Mai eta biok, eskuz eskukoan geratu ginen mahai inguruan, Bai, bai, bai. Eta empate. Bueno, ez, Mai eta biok eta Nahi Alkorta. Bai, bai, Ez zuela bai. etxera joan nahi. Ez, Ez zuela etxera joan nahi. Ondo bai. zegoela, ondo. Ba, aizu, bida. Parrandazaleen, ekiporako. Tira, ba, maite duten tarteari egin behar diogu lekua, kafea badu eskutan dagoeneko Kikek, beraz ni lasai nago, ja ondo zainduta baldin badago. Mai Gorostiaga Pozo, zu hasiko zara? Bai, venga, hasiko naiz. Beida, maite ditut,. Oporretako kuadrillak, izugarri maite ditut. Guain aste santun bakizue, ba, eskola ez dagoenez, ba, bueno, auzoko ume asko kanpora joan direla oporreta eta baino beste batzuk gelditu egiten dira. Eta aldi berean, kanpoan bizi diren auzotar batzuk, ba, etorri dira egun hauetan bere gurasoekin egoteko edo eta ume batzuk ekarri dute. Eta orduan osatzen diren kuadrillan ez dira ohikoak. Eta ez dakit beharra medio edo zergatik, baino kriston piña polita sortzen da. Eta hau bakarrik gertatzen da, edo udan edo aste santuko oporretan. Ni txikia nintzenen antzekoa gertatzen zen, ni beti gelditzen nintzen, ba, etxeri, ba, bueno, kanpora joateko ez zeukan aukerarik, eta horrelako kuadrilla sortzen ziren adin ezberdinetakok, egoera ezberdinetako umeekin, eta tributxo hori izugarri maite dut. Beraz, ba, maite ditut oporretako kuadrillak. Oporretako kuadrillak, ze kontzeptu polita. Bai, gustatzen zait, gustoko dut erabat. Galtzaileen agindutara jarriko naiz, ez dut atzera egingo. Ba, maite duten tartean gabiltzala gure txatera begira ere jarri nahi nuke. Hementxe diote ongi etorri Mai berriro gurekin. Bai, honek bai egin duela zera, parranda luzatu eta biharamuna, ez dakit, asteamuna, hilabeteamuna bihurtu, baina tira, onartzen diogu bueltan, eh? Edita Brokosek egun on, hemen nago, oso ondo Edita, pozten gara, hor baldin bazaude. Hemen nago, esaldiaren adierazpen klasikoena edo momentu nolabait mugarrizkoena, Goiuri Ezeizarandiak protagonizatu zuen Izarok, belodromoan egindako kontzertu historiko hartan, badakizue, kolaborazioz jositako diskoa ondu zuela, horrek, Limones izena zuen? De Oro, bai. Limones de Oro izena zuen, eta hantxe, ba, nahiko aurrekaldean zegoen Goiuri, eta Izarok abesti bat, eskaini behar zion, eta hau eta beste, eta holako batean Goiuri karteltxo bat eskutan horrela, nola zen lehenengo kontzertuaren, herritik belodromora, ez? Bai, Trabakutik, belodromora, holako zerbait. Horrelako zerbait. Esan zion, hemen nago! Ta, justo momentu hortan, belodromoko 6.000 pertsonak isildu egin ziren, eta entzun zen Goiuriren, hemen nago! Ze lotxa. Laster hamarotzeko antzerki astea izango da, oraindik egun on esan beharra dago, eh? Gorka mesedez, lasai. Utzi iozue mairi arnas hartzen gizajua. Egia da kasi naiz ja eskemarekin eta prestatzen, baina mesedez Gorka, lasai. Galdera bat, nola lortzea daukat Tolofolk jaialdiaren kamiseta? Nik jantzita daramadan hau atzo oparitu zidaten, Tolofolkeko antolatzaileek, Antton Valverde gure pianoan izan genuen, atzo ere egun polita izan zen hemen bigarren kafean. Batzuk diote Pasko aste hau erdi aste tontoa dela. Jende erdi oporretan, jendea kanpora, atzera eta aurrera, eta pixkat informatiboki akaso, ez duela mami gehiegirik. Bueno, hain mami gutxi ere ez dauka. Hormuzko, estualdi hori iriki berri dute, eta ustezko bake bat dago, nahiz eta 110, bonba erori diren Libanoko hiriburuan, azken orduetan, eta horrelako kontuak. Baina, bueno, gauzak gertatzen ari dira. Baina, bai, oso aste polita izaten ari da guretzat hemen bigarren kafean. Lehenengo aldiz, azken bizpairu urtetan, Pasko aste honetan ari gara bigarren kafea egiten, itzuliarekin, ba, pilatzen zitzaigulako, eta bar, eta gauza polita izaten ari da. Aizu, Gorka, ba, kamiseta lortzeko, esan genizun atzo, handia dendan, Korreo kalean, lor dezakezu kamiseta, igandean baina itxita egongo da, eta nahi baldin baduzu, ba, taila esan eta guk erosiko dizugu eta igandean emango dizugu. Baina nahi dut Hiru tabernan Buffy gitar jolea ikusi ere, ba, Gorka, zuk dena nahi duzu, eta dena ezin da. Zu ez daukazu musika gogoa, zu daukazu antsietatea. Eta horrela ezin da. Dantza, dantza, bikain mai, beti bezala umoretsu, egun on, ostegun on, dio Nekane Altzela, Ekin Diokerrek, egun on, gaztiak, ze alaitxu maite zaitugu berritxu. Ze alaitxu maite zaitugu berritxu. Bueno, errima polita izateaz gain, ez dakidana da nori esaten dion hori Gorkak. Indioker. Denoiri. Denoiri, ondo. Indioker lanera, venga, bai, bai, ze bajoia, Eneko eta Xabi, hermanos de leche, diote hemendik. A ber, baina berez, anaiak Imanol eta Eneko ziren. Eta Ja, orain bai, Xabi ja, bai, eta nik orain ez dut ulertzen, osea, nik enekan anaiik honea etorri nintzanen, eta orain de repente 15.000 anai dazkat. Ah! O zer da? Eta horrek bakizu zer nahi dun, ez? Herentzia banatu egin beharko duzula. Eta gauza bat esango dizut, familia onenak ere, hasten dira liskarrean, herentzia gara iristen Hori ere denean. egia da. Dator bere orduan. Lasai, pasako da, laster datoz oporrak eta herriko festak, jo, gorka. Jesus. Jesus, nola izaten da, etorkizun gehiegirekin bizi garela batzutan, ba, Gorkak, badu pixkat, eh? Kike Amonarriz, ole! Noa parrandera, zuekin egin nahi dut parranda bat Tolosan. Ta ez dakit zeinekin egingo duzun Gorka, maietan erekin, ze gainontzekoak hemen. Ez dakit hain gomendagarria den, gurekin parranda egitea. <laughs> Igandean ikusiko dugu elkar, oso ondo Gorka, ba igandean ikusiko dugu elkar. Maite dutekin jarraituko dugu, Xabi Arrieta, zuri dagokizu maite duta. Ados, ba, nere maite duta atzo bizitako esperientzia bat. Lehen aldiz, hola, irratian edo telebistan itzulia komentatzen aritu ginen, arratsaldean, eta izan da esperientzia hori txikitatik bizi nahi izan dudana, ez? Txikitatik nahi izan dut, hola, kirol eventuak edo komentatzen egon, komentarista bezala aritu, eta atzo arratsaldean pasa nuen ratotxo hori, ba, maite dudan zerbait izan zen, ez? Amets bat bezala bilatu o bihurtu zana, pues egia egin nuen atzo eta pozten naiz aurrera egiteak. Ze polita. Ze Ba, polita. gauza esango dizut, gure entzule fin batek idatzi zigun atzo, ez nizun esan, baina esatekoa nintzen, eta antenan esango dugu. Por cierto, ze aldaketa eta ze hobekuntza Xabik aste gutxi hauetan mikro aurrean, txalo pila hortxe. Eta hitz egitekoa. Eneko Iturbe, Esan. zure maite dut erantzun nahi dudala. Nere anaiak maite ditut. <laughs> Ba, nere maite duta. Ez du preparatu. Ara, pasa mikrofonoa Noari. Ez du preparatu. Ez, bueno, ez, pentsatu ez, ja ez da. Nere maite duta da, bueno, ba orain laburmetrai bat egiten ari naizela, nere gradu amaierako, ba, lanerako, eta oso pozik nago, oraingoz ez daukat ezer grabatuta, egia da hilabete honetako ja entregatu behar dutela, baino oso pozik nago, ba, orain arte egindako aurrerakuntzakin, eta baita, ez dakit, historia niretzako, ba, bueno, nahiko historia pertsonal bat da bertan kontatzen dana, eta egia esan, ba, nik hasiera baten, bueno, ni, ba, zinemazalea ere banaiz, eta jo, nik genuen espero, ba, hainbesterainoko, abilaizie izango nuenikan, bueno, hendikan esan dut, ez dagoela grabatuta, baino ideia eta ez dakit, nik ez nuen espero, hainbesteraino iritsi naitekenik, ba, ideia sinple batetik edo bizipen sinple batetik. Arro zaude, beraz, egiten ari zarenarekin. Bai, hori da. Goiuri, badakizu beste gauza bat igual ez dakizuna? Badakit. Zer? Laburmetrai horretan nor agertuko den? Ah, ez, hori enekien nik. Ah! Nik ez dakit. Ezin da esan. Esan daiteke. Ah. Oihana. Oihana Maritorena. Oihana Maritorena. Bai, hori da. Gure aktore, dantzari eta irrati esatari gustokoena ere izango da. Ez, esan behar nizun, gure laborategitik trasteren bat lapurtu behar dutela hemen gure gaztetxo hauek ere, beraien proiektuak egiteko. Etorri dira praktikak egitera eta lapurtzera. Enoa, Atretxo. Enoa, Enoa. Ah, ez dakit, ez dakit, ez dakit. Baina ze lapurtu behar dute? Gure lanpara ez, ezta? Gure lanpara? Enekori galdetu. Ai, bale. Ja, zuok, porque nik, eh? Lanpara hori da, Gernika bezalakoa, eh? Osea, ezin duela, dala, Euskal Herriko lanpararik zaurgarriena eta mugimendu txikienak ere izorratu egingo du. Bueno, nik bakarrikan kamarak hartuko ditut. Bale, ados. Kamarak eta, bueno, agian beste edozer, atretzo bezala, baina ez, ez. Ados, ados. Hori. Hartu nahi duzuena, Nik galdera daukat Enekontzat. Eskatu beharko, no? Nola zoaz? Gidoiarekin eta hori? Gaizki, gaizki, gaizki. Idatzita. Epa, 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 epa. Aktoreak lotuta eta denak ja irakurrita. Bastante tema tabu, da. Bai, bai. Bai. Niretzat bai. Zu ze moduz zoaz? Zure kasuan dokumental bat da. Bai, dokumental bat. eta falta zait, 2 hilabete bat baita entregatzeko. Eta bueno, hor gaude, pixkanaka. Bueno, baina azken Egia da baina aste honetan pixka bat abandonau daukatela, eh? Eta azken txanpako presio hori. Jo, ba, ni uste dut hasieran hobeto nijoala, oain baino, oain ja utzita daukat eta dalo. Eske ja grabatuet, orduan daukat. Ba, oso Eske, gaizki. Oain bet- Oporretan ba, gidoia idaztea zaila da. Zaila da. Bai. Bai, Bai, bai. Zaila da jartzea, eh? Batek Jartzea, behar du bai. pixkat, egunerokotasunaren presio, estres, orden... Ni saiatu naiz eta Ni saiatu zero. naiz etxen iten, imposible da. Zero. Oporretako kuadrillaren eragina. Bai. Bueno, kuadrilla gabe oporretako eragina. Beraz, Jesucristo... Nik oporren aurretik ja idatzita nun. Epa, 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 hemen, el empollón de la clase etorri zaigu, de repente hemen, nik oporren aurretik idatzita Ze nuen. lotsagabeak Osea, zarete. esango nuke. Gauza bat esango dizuet, beraz, favorate egiten ari gara. Ari gatzaizue, lanean jarrita, ze honek emango dizue behar duzuen ordena, behar duzuen arnasa eta behar duzuen, bueno, estres edo exigentzia puntu hori zuen gauzak behar bezala idazteko. Edo ez. Hala izan dadila. <laughs> No, zein da zure maite duta? Ez dut hemendik jarraitu nahi, ze ikusten ari naiz, miseria besterik ez dudala jasotzen trukean, eta... Ez, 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 a ber, emango diot berriz. Hasten naizenen klase ia berriz hasi beharko dugu lanakin. A ber, nire maite duta urtaro hontan netzat hastean gauza bat dala, bueno, ni terraza daukat etxen, eta ja haste gea beroa egiten nuen eta hola terrazan bazkaltzen. Oh. Eta gero gainera geratzen naiz eguzki hartzen, irakurtzen eguzkitan, eta netzat hori da, ja ni ja udaran nago, hoi ja hastean ja udara da netzat. Orduan juten naiz etxea, terrazan bazkaltzet, nere amakin, eta gero irakurtzen geratzen naiz eguzkitan, normalen gaina orain erre egiten naiz bastante, eta gero, osea, niretzat hori ja da udara iritsia da. Ona, ona, Bai. ona. Sentsazio ederra. Nik badut nere maite duta ere, Goiuri. Bota? Eta esku artean daukat. Ui, eta zer da? Duela egun batzuk, aste santutan denak oporretan ibili zinaten, baina aste santutako egun horiek bukatu aurretik astelehenean hemen Julen Goikoetxea eta biok itzuliari hasiera ematen ari ginen. Paul Seixasek emandako erakustaldi hura kontatzen eta bar. Eta gure laborategiko pertsiana igo eta postal bat genuen, etxeko buzoian. Bizitza gaur da. Halaxe dio. Eta oso oso ederra iruditzen zait, postala bera, baina bereziki polita iruditzen zait erresistentzia ariketa bat badelako, oraindik ere postalak bidaltzea eta postal kolekzionista naizen heinean, are pozgarriago hau jaso izana. Beraz, entzuleok zuek bidali postalak, beldurrik gabe, eh? Helarazi postalak guri. Ba, hainbat herrialdetan dagoeneko ezin bidalita dabiltzalako, hori, zerbitzu hori edo aukera hori ere kendu digutelako eta horrexegatik are erresistentziago da. Zure maite duta, Goiuri? Ba, begira, nere maite duta da, atzo aritu nintzela, horrela negar batean TikTok ikusten, ze agertu zitzaizkidan bideo bilduma batzuk, hor agertzen ziren emakume batzuk, bideoak ziren, emakume batek esaten dio bere lagunari haurdun dagoela, eta lagunak esaten dio, "Oh, ni ere bai." Eta orduan besarkatu egiten dira, edo negarrez hasten dira, ze ilusio egiten die, ba, batzuetan ahizpak dira, besteetan lagunak, ba, elkarrekin, ba, etapa hori bizitzeak, ez? Ba, ni ez naiz sekula haurdun egon, ez nago haurdun, ez daukat laster haurdun egoteko aurreikuspenik, eta hala ere, ni bideo horiek ikustean, esaten dizuedan bezala, negar batean atzo, horrela, ohean sartuta, tik, ai, ze polita, ai, beste bat, ze polita, ai, hauek ere ba, ai, bideo hauek ze politak. Eta oso polita iruditu zitzaidan, bueno, bideoak politak iruditu zitzaizkidan, eta egia esan, jo, jendearen ilusio ikustea ze polita dena. Dopamina tope. Bai, tope, tope. Goizeko 10:34 dira, Xabi, Eneko, Noa, segi zuen lanak egitera, gure hurrengo gonbidatua segituan aurkeztu behar diegulako entzuleoi. Entzuleok, 10:34, gu bagoaz aurrera, eta esandakoa, segituan Kike Amonarriz aurkeztuko dizuegu hemen, nahiz eta aurkezpenik behar ere ez duen, akaso? Keep calm and bigarren kafea. Zuhaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik. Iaika errepide dira aintzina noa, pausoz pauso. Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo. Ek ez digute erraiten zer izan behar dugun ta zer ez. Ametslariek argibidea baizik ez dute erakusten. Sinetsi nahi dugu ez gireraki. Historia polita kontatu berri digute, atzo Pauera bidean, Irulegi inguruan edo, ari zirela nahiz irratiaren uhinak entzuten, baina ez naiz irratiaren uhin zehatzen bitartez, baizik eta Euskal Herria irratien bitartez, bai, itzulia, hainbat eta hainbat uhinen bitartez, heltzen da zuengana entzuleok, eta gauza ederra da, beraz, bejon dizuela. Hortxe uhinen bestaldean zareten guztioi, bai nahiz irratiaren uhinetan, eta baita, esan da bezala arratsaldeetan itzuliaren uhin horien bitartez, Euskal Herria irratien bitartez entzuten gaitu zuenoi. Esango dut ondo Euskal Irratien bitartez entzuten gaituzuen, oi? Ematen digulako aukera zuengana ere behar bezala iristeko. Hemeroteka kuxkuxeatzea beharrezkoa izaten da noizean behin, honaino nola iritsi garen ulertzeko behintzat. Miaketa horretan, apirila hasi berri dugunez, hilabete hontako efemeride batzuk aipatu nahi nituzke. 1937ko apirilaren 7an, Donostian euskara eta katalan gehiegi entzuten dela salatu du Falangeren Unidad egunkariak. En la avenida se habla mucho vasco y mucho catalán. ¿Hasta cuándo vamos a tolerar que no se hable en español? Artikuloa argitaratu eta astebetera, gobernadore militarrak espainieraz egiteko aginduko du. 1950ko apirilaren 20a. Euskaraz idazteagatik prentsan artikulu bat zentsuratu diote Jose Artetxeri. Gaztelaniaz idatzitako artikuluan euskarazko bertso bat sartu izana nahikoa izan da agintari frankistek artikulua zentsuratzeko. 1973ko apirilaren 24a. Escribir en vasco sin previo permiso es ya un desataco a la unidad de España adierazi du fiskalak Tribunal de Orden Publico epaitegian. 1987ko apirilaren 11. Ertzaintzak bi lagun atxilotu ditu Lekeition, haiekin euskaraz hitz egin nahi izateagatik. 2 egun egingo dituzte kuartelean, agenteekin gaztelaniaz mintzatzera uko egin ziotelako. Eta 2001ko apirilaren 23a. Gaztelania ez dela sekula inposatu esan du Espainiako Juan Carlos lehenengo erregeak. A nadie se le obligó nunca a hablar en castellano. Fueron los pueblos más diversos quienes hicieron suyos por voluntad y libérrima el idioma de Cervantes. Gaztelaniaz esan zuen noski, hamarkadetako zigor eta inposizioak ahaztuta. Zergatik kontatzen dizuedan hau? Ba horrelakoak gertatzen ari ziren bitartean, bazegoelako egunero euskararen alde egitea erabakitzen zuen jendea. Eta horietako bat da gure hurrengo gonbidatua, Kike Amonarriz Gorria, Euskal Filologian lizentziatua, Tolosako Gau Eskolan irakasle, Tolosaldea Birreuskalduntzeko elkartearen partaide, Tolosako Udaleko Euskara Saileko zerbitzuburu, Siadeko ikerketa taldeko partaide, Galtzardi Euskara taldearen sortzaile eta lehendakari izandakoa, eta abiada hartuta, ba noa, txiste kontalari, aurkezle gidoilari, zuzendari, saltsero, hizlari, bueno, denetarik. Eta orain gainera, urrezko kalabaza saridun. Baten parian, dardara sentiarazten al didan, aluzinazio iheskorrian. Egun on, Kike Amonarriz. Egun on, Jesus, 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 zenbat gauza, eh? Zenbat gauza egin dituzun, eh? Eta falta direnak, Eta falta direnak, dena ezin esan, Saltseroa, noski. saltseroa. Saltseroa, saltseroa. Bai, nik uste saltseroa, bueno, Asiskoek beti saltsa bandera esaten zian. Saltsa bandera. Saltsa bandera. Bueno, Kike, hasteko guk bigarren kafeko galdera ofizialak dauzkagu, bi galdera dira eta gonbidatuak aukeratu behar du zein erantzun. Beraz, nik biak botako ditut eta esan bezala zuk aukeratu. Lehenengoa da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, Kike, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut jaio zinenetik orain arteko guztia kontatu. Konta dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa hori izan daiteke laburragoa, luzeagoa, nahi duzuna. Baina etapa zehatz bat. Galdera da, ea zein etapa aukeratuko zenukeen, gero pelikula batean horrela, islatuta ikusteko. Hori lehenengo galdera, bigarren askoz laburragoa, ea nola gustatuko litzaizukeen edo nola irudikatzen duzun zure funerala, zure hileta. Beraz, esan bezala, bietako bat aukeratu eta erantzun. Bueno, lehenengoa ez da gertagarria, eta beraz bigarrena oso gertagarria denez, nik imaginatu nahiko nuke alaia, eta imaginatu nahiko nuke, bueno, ba, igual, txaranga batekin. Eta iruditzen zait, bai, izan liteke despeditzeko modu on bat, ez? Ze polita. Bai, eta beti goatzen naiz horrelakotan, Antton Olariak esaten zuena zein izan liteken epitafiorik onena horrelako egoera batean, ez? Eta Ez dakit hilerria gaur ja pentsatzen dut gure izango dala erre eta nonbaiten bota edo. Baina agian hor bai jarriko nuke I bizi aizi. Baino, hola, hizkiekin. Hizkiekin, bai, jendeak irakur dezan, I bizi aizi. Bo, Kike, ba, ongi etorri, eskerrik asko etortzeagatik ze AGA, eurrezko kalabaza saria jasota gero, horrelako parranda kontalariekin, euskal kontalariekin, Bai, ez dakit, espero zenun, zer aurkitu zenun, zena zure egunaren erresumena. <laughs> Bueno, ba, oso egun ederra, oso egun goxua, xamurra, emankorra, ze gauza asko entzun eta esan ziren, hunkigarria, malkoak atera zitzaizkiten kontalari kubatarrarekin, eta gero baita ere barre eta gozo ere egin genuen, eta dantza pixkat ere bai, beraz, bueno, ba, urrezko egun bat, ez? Urrezko kalabaza jasotakoan, urrezko egun bat. Eta oso eskertuta gainera, sorpresa handia izan zen, bai, deitu, gainera deia, deitu zenianean, eta ez, ui, pala. Eta hemen, <laughs> bueno, ba, bueno, arrazoi askorengatik izan zen sorpresa, eta, bueno, alde horretatik, ba, oso egun goxua eta polita. Ez dakizu, baina nik oraindik etxeko lan piloa ditut, hitzaldiarekin, eh? Osea, bai zure ekarpena, baita ere jo, Peio Añorga, Idoia Torregarai, eta bueno, Dorletaren mediazioa bai aportazio dexentekin, ez da bakarrik <laughs> moderatzaile, baizik eta gai potentek edo tekla politiak ukitzen behintzat. Ez dakit, zure kasu nik eguna pasata eta astea pasata, dia como kontzeptu batzuk hortxe ditut lanean, ez dakit. Bai, niretzat oso interesgarria eta deigarria izan zen ikustea. Ipuin kontalaria, txiste kontalariak, bakarrizketagileak edo hitzaldietan gabiltzanok, ia puntu berak azpimarratu genituela, ez? Publikoarekiko gertutasuna, lekuetara lehenago iristea, ondo begiratzea zein daukazun aurrean, egokitu beharra. Bueno, hor egon zian puntu batzuk, oso interesanteak, eta denentzako baliagarriak zirenak, ez? Hizkuntzaren aldetik ere, ba, ditugun zalantzak, ditugun jendearengana iristeko egin behar ditugun egokitzapenak, horrek nola ukitzen gaitun, eta gero nik uste dut, eta bereziki deigarria izan zela, eta ikusgarria, deigarria eta ikusgarria eta entzungarria, Pello Añorgaren interbentzioa. Ipuiak kontatzerakoan eta haurrengana iristerakoan aintzat hartu beharko genituzkeen kontuen inguruan, ez? Eta, bueno, ni ja amonarrizetik atxonarrizera pasa naizenez, ba, apunte batzuk hartu nituen etxerako. Ni, bueno, alde batek dituta apunteak hitzaldikoak, eta beste batzuk meta jaialdia, ez? Bazkarian, bueno, errugbin daukate hirugarren zati hori, ez? <laughs> Ba, bueno, jun ginen bazkaltzea eta justo frenten ginen, eta hor, jo, solasaldi hortan sortu ziren, eta bat dala, porque saiatu naiz ikertzen eta ez dut ezer aurkitu. Oto, toto, tapo, toto. Ba. Zuk aipatu zenun paiaso talde bat, garai bateko zu hasi zinenean, eta akaso hortik zure txiste zea hortik datorrela, niretzat altxor bat iruditzen zait, oto, toto, eta pototo, ez dakit argazki, zerbait baldin badago mesedez pasa, hoi da altxor historiko bat. Zeintzuk ziren, oto, toto, eta pototo? Ba, begira, ez dut argazkirik, ez dut erreferentziarik, gertatu zitzaidan hori, ba, 14 urte nituenean, 13 urterekin, Abaigarko Euskal Udalekuetara joan, eta han baziela bi mutiko, ba, ikastolan, paiaso talde bat antolatu zutenak, pentsa, pues, 13 urtekoak, claro, garai hartan ez zegoen apenas ezer, eta orduan zegoen apur hori ere altxorra zen, ez? Eta orduan bat falta zitzaien, paiaso nagusia, Otto, eta lehengoan esan nuen, ez dut sekula ulertuko zergatik begiratu ziaten niri, eta esan ziaten, egin nahi al duzu Ottorena? Han, hau, ba, bale. Eta egin genuen, saiotxo bat, entsaiatu genuen, eta gero, gainera antzinera, gero Abaigartik antzinera joan ginen hara hango, gaztei, haurrei o gaztei ere gure saiotxoa eskaintzea, eta udalekuetatik itzuli, Eta Aranoko festetarako deitu ziaten, berriro ere, pues, Oto falta zitzaielako. Eta orduan nere lehenengo diruak irabazi nituen payasoren egiten. Eta orduan, baina bai, baina hori da, eh? Goatzen naiz bat zela ez naola, eta beste etxe hori, baina ez naiz berriro egon beraiekin. Osea, dia bueno, pues txikitan egiten duzun gauza bat hor gelditzen dana, ba, gero bueltak ematen, eta ez du, jontxo, nik nere lehenengo diruak payasoren egiten irabazi nituen. Eta hortan eman dut bizitza guztia. Eta pentsatu duzu inoiz nolakoa izango zan zure bizitza animatu ez bazina, izan ez bazina? Ba, jo, ba niretzako Abaigarrera joan izan ez banitz, bizitza oso diferentea izango zan. Ze ni a ber, etxean egiten nuen euskaraz, baina oso atzenduta neukan. Eta orduan Abaigarri izan zen niretzat deskubrimentu bat. Osea, euskeraz bizitzea 15 egun izan zen ezartako mental sekulakoa. Harek aldatu zian ikuspegia, eta orduan erabaki nuen euskera hobetu behar nuela, euskaraz hitz egin nahi nuela, eta handik hasi egin nintzen, eta gainera gero egokitu zitzaidan paiasoaren ere egitea. Orduan, ba, handik pasa ez banitz, ba, ez dakit, gaur egun, ez izango nintzen, ba, prejubilatu bat edo aurrezki kutxaren batean, eta, bueno, eta ez daukat ez ere, aurrezki kutxetako langileen kontra eta ez da gutxiagok ere, baina bai, baina pentsatzen dut, pues, bizitzak eramango ninduela oso bide, beste bide batetik. Bai. Ni deialdi bat entzulei, mesedez, norbaitek baldin bauka dokumenture bat argazkik otototo eta pototoarena, mesedez, hori altxor hutsa da, eta historikoa Euskal Herriko paiasoen artean, beraz, ea norbaitek aurkitzen duen dokumenturen bat, behar dugulako. Bazkari horretan ere goatzen naiz beste momentu batean, zure ondoan zegoen Irantzu Mantxo, Amarotzeko izugarrizko laguna, eta ibili ginen hizketan, nola batzutan itzulpen horiek, ez, ba, ospital batean, apaizen gela, sala de curas, edo beste batean señal de trafiko baten jartzen eta debekatuta aparkatzea hau bezalakoak bi egin, eta jartzen zuen hori txapan, eta justu egun hauetan, ba, Bizkaibus kartel madarikatu hori, ba, berriro etorri zait burura zure, bueno, zure ikerket hori, ez? Hainbeste itzulpen arraroak definizio bat jartzeagatik, ez? Bai, guk zazpikiak deitu genien, Miluze hasi genuenean, lehen denboraldian, Miluze asterokoa zen, ez zen egunerokoa. Eta orduan egiten genituen horrelako itzulpenekin, 7 itzulpen, xelebre eta barregarrien bilduma. Eta gero zazpikia, pues beti zazpikia da, edo behar baino lehenago jaio dena, edo mugitua dena, eta orduan esan, bueno, ba, hauek badia, itzulpen zazpikiak, ez? Eta hortik, izena. Eta han hasi ginen, eskaintzen aurretik Antton Olariaga eta Sisko Urmenetarekin, ematen genituen hitzaldietan ere bagenituen ba horrelako itzulpen xelebreen, zerrenda batzuk, eta bueno, osea, bilketa horrekin hasi ginen. Eta egia da gerora, ba, jendeak bialtzen dizkit. Eta orduan, ba, batzuk, miluzea bialtzen ditu, beste batzuk saretan botatzen ditu, eta hoi izan zen lagun bat. Ba, joan den, ostial gauean, uste dut izan zela, bialdu zian, beira, zer atera dan. Eta orduan sartu nintzen saretan, eta ikusi nun, bai, ofizialki, ze gauza horiek ba ez bada konprobatu egin behar dira, ze hemen, fake asko dabil horrelako kontuetan. Eta sartu nintzen, eta bai, ofizialki, han zegoen kartela, eta bota nun. Gainera, zen hori, ez? Ez eman oharra. oharra, oi, no des la nota, ez eman Espainolezko, no des la nota, baja el volumen, Bai, ez eman oharra, jaitsi volumena. Bai, eta gero zegoen errespetua, Hori da. Bai, errespetua merezi dugu, Bai, horrelako horrela, zeozer, ez? Eta bai. orduan, bueno, ba, ai, esan, jontxo, honek Errespeturik gabe ez goaz inora. Hoi da, eta honek aukera ematen du gainera, ba, Bai. pixa desateko. Ez eman oharra, egia da, errespeturik gabe ez goazela inora, eh? Borobiltzeko aukera ematen zuen. Eta hori, bialdu ziaten gaina, ze aurreko astean, kasua, batzutan ez dira asko etortzen, baina aurreko astean lau etorri zitzaizkiten. Bat izan zen metxero bat. Nun jartzen zuen benetako gizartea. Errealeko kamiseta bat zegoen. Real Sociedad. Ez. Benetako Ez. gizartea. Bai. Daude metxero batzuk nik ez dakit propio egindakoak dien. Iti, Claro, guau. bai, kopako finalerako agian merchandising berria. Bai. Bueno, Benetako Eta gero gizartea. Pentsa, eta gero gizartea saldatuta Realak egin zuelako kamiseta bat, zera, Bad Bunnyren kantu honekin, por la mañana café, por la tarde ron, eta behar ez zuen tilde bat zeramalako, eta hau, nola egin dute, nola publikatu dute hau. Eta nik nire artean momentuan ere pentsatu nuen, jo, Ruperrak abestu zuen, ez zein zaila den batzutan euskaldun izatea. Hemen tilde batekin denak asaldatuta eta guk ikusten ditugunak. Hau ez dakit, pentsa, Sevillara juten bagera eta Betis jarri beharko siempre ez. Bueno, hori hemen Tolosan gertatu zen, kilometroak izan zirenean, eta ahora leloa sortu zenean, irrati kate batek erderaz esan zuen, y el lema de este año del kilometroak es orain. Ostras. Hori, kortea. Nik gogoan dut Kike eta biok bilera haietan ginela, bueno, hori erabakitzeko. Eta izan genuen, ez? Polemika sortuko zuenaren zalantza, eta gure artean ere eztabaidak, eta, bueno, ba, polemika hori baliatuko dugu, ze badu hitz joko hori gaztelera dirudi, baina euskeraz ari gara, eta hau eta beste, ba, bueno, norbaitek ez zuen oso ondo ulertu, ez da? Ba, bueno, ba, hori, benetako gizartea, joan den astean, bestea izan zan, crema de mango, kirten crema, menu batean, bueno, maravillosoa, maravillosoa. Zoragarria. Bueno. Jatetxe batean? Hori, bai, eta hori zoragarria. Hor onena da Lazkao Txikik egin zuela bere garaian, ez lasai ez dinetan minik emango, ez? Eta, iruditzen zait gainera luketela euskarazko izena aldatu behar. Bai. Hor mantendu egin behar da. Erderazko aldatu, baina euskarazkoa. Euskaraz, eta bestea izan da, erroldako piperrak. Joan den astean, beste menu batean. Benetan. Pimientos del Padrón, erroldako piper. Eta horiek danak ba nituen ja, joan den astean, eta de repente, oi, ba, ezagun batek esan zigun, hau eta bota nuen, eta ikusi nun bere hasi zala asko mugitzen. Eta eraneun, justu gainera, iparraldera nijoala, muga pasa, eta E T B-tik, informatiboetatik, dei bat, ja esanez, aldatzera zijoazela kartelak, eta nahi ziatela elkarrizketa batein, eta ahí ba. Bai, eta izan du oihartzun dexente, eta iruditzen zait, bueno, alde horretatik, nik uste dut beti, eta han, E T B-n ere esaten nuen, ez? Guk bi multzo bereiztu izan ditugu horrelako itzulpenetan, ez? Bi multzo nagusi. Bata da, erakundeak, enpresa handiak, kasu horietan, izen abizenekin, eta esan nahi zue, aldatu hau, osea, hanka sartu duzue, hanka sartzea mila arrazoirengatik gerta liteke, baino aldatu berehala. Eta gero bestia dia horrelako jatetxe txikik dendak, eta kasu horietan, ni saiatzen naiz izena ez ematen. Ez esaten nork edo nun egin dan. Bai, zukua atera, ze itzulpen horiek, erabiltzeko modukoak dira, baina ez, seinalatuz, ze iruditzen zait kasu askotan, ba, borondate onenarekin, baino baliabide gutxirekin, ba, jendeak, ba, ahal duena egiten duela. Eta orduan, bueno, kasu hortan, da goxo-goxo hartu aizu, mira, ondo izea, Baina, bida, hau hurrengoan pixa begiratu horrela, edo guain, horrelako erakunde edo enpresa handiak dienean, bai, esan, bai, hau aldatu eta egia da, bueno, kasu hontan behintzat, eta pentsa zer dan horrelako kanpaina bat aldatzea. Bai. Dirutzak dira. Bai, Bizkaiko foru aldundiak esan du aldatuko dituztela eta beste lelo berria jarriko dutela eta autobus guztietan aldatu behar da. Pentsatzen dut egongo dela geltokietan baita ere jarrita, egongo dela agian. Hau dirutza bada eta guk barrez aipatu ditugu, adibideak, baina gai serioa da. Bai, eta diru publikoaren kudeaketa okerra da. Bai. Guztiz. Eta gure hizkuntzaren erabilera okerra. Eta zenbat pertsona pasa dira protokoloan erabaki hori hartzeko, porque nik uste dut kreatibok sortzaileek sortzen dute dia hori, baina bero, filtrok pasa behar dira, norbaitek ikusi behar ditu pegatina horiek zerbitzu publikoan. Askotan gertatzen da, itzulpena dela azken momentuan egiten den zerbait. Zuk kanpaina guztia daukazu eta guain euskerara. Euskaraz jarriko dugu. Euskaraz jartze horretan aukera diferenteak daude. Bata da, zuk papera bakarrik jasotzea. Zuk jasotzen duzu, letrak, ez dituzu irudiak jasotzen. Eta askotan irudiak ematen dio zentzua hitzari. Zuk hitza irudirik gabe eta bestelako referentziarik gabe jasotzen baldin baduzu, ez dakizu oso ondo zertaz ari den edo zer adierazi nahi duen. Eta gero da, batzuetan hanka sartzen dira horrelakoetan, egia da. Horrelako jokuak egin nahi izaten dira eta ez duzu horren ordezko garbirik aurkitzen, bueno, gerta litezke horrelakoa. Bueno, kasu honetan bai izan harrigarria horrelako bat iristea bukaeraraino, ze Ikusten da azken momentuan egindako gauza badela, eta gero filtro batzuk ez direla pasa behar bezala. Eta horrek agerian uzten du beste zerbait, eta da sorkuntza prozesuan, lan kreatibo horretan, euskal ikuspegirik ez dagoela. Hori da. Hau da, pixkat medikuekin egiten den galdera inozo eta tranpati hori. Ez zer nahiago duzu mediku on bat edo euskaraz dakien mediku bat? Nahi dut euskaraz dakien mediku bat, ona, noski. Eta nahi dut diseinatzaile bat, behintzat elebiduna izango dena gai izateko, mezu hauek nolabait, horre izaten dira ez, kopia eta artea publizitateen munduan, ba, kopi bat benetan menderatuko duena bere mezua helaraziko duen hizkuntza hori, eta hori, uste dut erabat burutik, galduta daukagula, eta are gehiago instituzio publikoetan, lehiaketa publiko horiek, sortzen direnean, eta hor arazo administratiboak ere baditugu, euskararen kontrako jazarpen legal horren nolabaiteko izebergaren, puntatxoari izango litzateke, ez, udaletxeetan, instituzioetan, lehiaketa publiko batean euskara eskakizuna txertatzeko sortzen ari diren arazoak berak ere. Honek denak irudikatzen du, bueno, ba, arazo globalago baten arazo txiki bat. Bai, eta azken batean da, pentsatzea, ba, euskara dela azken momentuan nola edo hala, erantsi behar den gauza bat, ez? Ikusi gabe prozesu kreatibo horren parte ezinbesteko behar duela. Ze gainera, hitzek eta irudiek eta zuk adierazi nahi duzun hori, askotan, ezin dira modu berean eta kopia gisa eta itzulpen huts gisa planteatu. Hori da. Bueno, uste dut hor dagoela, eta honek, bueno, espero dut izan duen oihartzunarekin, ba, erreflexiorako bidea emango duela, ez? Gero badia, jo, eta aurrekoan goatu nintzen, goiti bera aldatu zuten beste kanpaina batekin, kartel guztiak, kendu zituzten eta berria jarri Euskal Herri osoan, eta izan zen ONCEren kanpaina bat. Oraintxe leloa zehatz mehatz ez dut gogoan, baina gutxi gora behera zen, ilusoak behar ditugu. Ilusoak behar ditugu. I bat ahaztu zitzaien. Ilusioak esan nahi zuen. Ilusioak behar ditugu. Gau, erderaz jartzen zuen, gutxi gora behera. Bai, bai. Queremos ilusiones, necesitamos ilusiones, eta euskeraz jartzen zuen, ilusoak behar ditugu. Zeinek esate zuen egia? Euskerazkoak ala erderazkoak? Argirik ikusi al duzu. Pasa gara utopikoak behar ditugu diskurso mitiko hartatik, ilusoak behar ditugura, eh? Euskaldunok ja ez du utopiko izan behar, ja iluso behar dugu izan. Zunean erantzun. Goizeko hamaiketarako minutu terdi falta zaigu, azken ordukoaren bila ere salto segituan egin beharko dugu, mai, baina oraindik, azken galdera pare bat lapurtuko dizkiogu Kikeri. Bai, noski, nik, ba, jo, etxeko lan horietan, bai, zure hitzaldiarekin gelditu nintzen gauza bat, bueno, askotan azken urtetan hitz egin dut beste konpainiekin, ez, antzerki konpainiekin, euskalkiei buruz, ez? Bueno, garai batean, batez ere egiten zala antzerkia batuaz, bueno, denok ulertzeko, eta, badirudi azken urteetan, bueno, potentzia gehiago ematen ari zaiela, ba hori, euskalki konkretu batzuei, eta zuk, ukitu zenun, tekla potente hori, nik uste dut eztabaida superpolita da sortzaileen artean ere bai, bueno, zein da azkenean, helburu nagusiena edo kontuan hartzeko behintzat zerbait den, ez? Bo, nik hor, labur-labur bi idea. Nik, ez dut maite gehiegi gaur egun euskalkiei buruz hitz egitea. Gehiago maite dut, hizkerei buruz hitz egitea. Iruditzen zaidalako, Tolosako euskeraz hitz egin genezakeela, baina baita Oiongoaz edo Tafalla edo Baionakoaz, ez? Eta denak direla maila bereko euskerak. Ez gaude Bonaparteren maparen garaian, gaude 21. mende ja, aurreratu batean, nun euskal herritar, gehienek hitz egiten dugu, nahasketa bat, etxetik jaso duguna, eskolatik jaso duguna, irakurtzen duguna egunero, beraz, alde horretatik euskalki ez baino esango nuke, tokian tokiko hizkerez hitz egingo nuke. Eta niretzako hor badaude bi mugarri, bata da, edo bi muga. Elkar ulertzen dugu, ulergarria da, eta ulergarria da Euskal Herri osoan, hau da, Santa Grazitik hasi eta Muskizeraino, Baionatik hasi eta Tuteraraino, eta ulergarria balin bada hor, ongi, ez dago arazorik. Ze askotan, hitz egiten danean, eta nei gertatu zait, esatea, ba, telebistan, serietan, eta euskalki gehiago erabili beharko zenituzkete, eta nere erantzuna izaten da, Xiberera ere bai? Xibereraz egindako serie bat ikusiko zenuke, eta orduan, jendeari aurpegia aldatzen zaio. Eta orduan esate, edo zertaz ari gara, bakarrik euskalki espainolez, eta orduan ja, jendea ja hasten da gorputza mugitzen. Orduan, iruditzen zait hor badaukagula, gero beste kontu bat da, ze erregistro erabili behar dugun, erregistro landua den, erregistro kolokiala den, bueno, hor dago beste kontu bat. Eta uste dut, ipar-hego erreferentzia hori oso garrantzitsua dela horrelako kasuetan, eta gero hortik aurrera batu asko dago. Eta berba egitea batua da. Eta mintzatzea batua da. Eta agitz batua da. Eta laga batua da. Eta orduan, ez dezagun eduki batuaren ikuspegi murritz bat ere. Eta gero batuaren barruan badago batu kolokialago bat, batu landuago bat, eta gero badaude tokian tokiko hizkerak, denok ulertzeko moduan, egiteko aukera, daukagu denok ere. Gure ohiko hizkera ez dugu berdin erabiltzen goizeko ordu bietan etxeko batekin edo, hitzaldi batean, ez? Gero, Kiki, hor, batez ere zinemaren inguruan, guk zinemaldi bakoitzean euskal zinemaren inguruan izaten dugu eztabaida hau, sinesgarritasunari dagokionez, euskalkia sinesgarriago eta batua, eta nik askotan, aipatu izan dut, bueno, batua, edo batuaren inguruko, ez dakit nolabait, espazio horiek edo, badira euskal herritar askoren, euskal hiztun askoren, euskalkia bera. Hori da, bakarra eta daukatena, eta hori artifiziala dela esaten dugunean ari garela gutxiesten euskal hiztun askoren eguneroko hizkuntza. Eta gero, Sestaon, Tafallan, Baionan, Zangotzan eta Oionen ez dute berdin hitz egiten, Ez dute berdin hitz egiten, hitz egin, horko jendearekin, eta ez dute berdin hitz egiten. Beraz, bueno, ez dezagun orain ere, izen totem baten azpian oso errealitate anitzak, biltzen dituen, errealitate bat ezkutatu, ez? Orduan, eta gero, sinesgarritasunarena eta, ze pelikula mota den, zer adierazi nahi dugun, uste dut hor, faktore asko sartzen direla. Eta lehen esan dudana, uste dut kolokialtasuna eta, osea, kolokialtasuna eta ikuspegi nazional bat ez daudela kontrajarrita. Hausnarketa honekin agurtuko dugu Kike Amonarriz. Plazer bat izan da, Kike, eta berandu baino lehen beste kafe bat aterako dizugu gurean. Bai, gozoa zegoen hartutakoa, eh? Kafe ona daukagu, bigarren kafean kafe ona daukagu. Ez gaude urruti gainera. Hori da. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko Kike Amonarrizi, goizeko 11:04 goaz eta zertxobait atzeratuta bada ere, bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, Iraia Kamara, egun on. Egun on, goizeko 11ak diren honetan nazioartera egingo dugu salto. Irango ordezkaritza bat gaur gauean iritsiko da Islamabadera, Pakistanera, Estatu Batuen gobernuarekin negoziazioak hasteko 10 puntuko planaren inguruan, gerra amaitzeko helburuz, hala ere Israelgo erasoek suetenaren hautsierarekin jarraitzen dute. Atzo Libanoren kontra egindako eraso masiboan 250 lagun baina gehiago hil ziren. Irango Pakistango enbaxadore Reza Amiri Moghaddamek baieztatu duenez, Iranen negoziazioak jarraituko ditu Israelek suetena behin eta berriz hautsi arren, Irango gobernuak oraindik ere diplomaziaren bidea sostengatzen du. Irango atzerri ministerioaren ordezkari Saed Khatibzadahek Israelgo erasoak urratze larriak direla azpimarratu du eta adierazi du ezin dela sueten bat eskatu eta aldi berean Israelek masakreak egiten jarraitu. Estatu Batuetako gobernuak ere baieztatu du Islamabadera negoziatzaile talde bat bidaliko duela aste hau amaitu baino lehen bilera batzuk egiteko. Taldeak JD Vance presidente ordea eta Jared Kushner izango ditu buru. Bestalde, Estatu Batuetako presidente Donald Trumpek ohartarazi du Iranekin lortutako akordioa betetzen ez bada, indar militar gehiago bidaliko dituela eta gerra handiago bat hasiko duela. Hala ere, Trumpek nabarmendu du Hormuzeko itsasartea seguru eta irekia mantenduko duela. Pakistango lehen ministro Shehbaz Sharifek berriz suetenaren akordioa iragarri du eta ostiralean Irango eta Estatu Batuaken ordezkariak Islamabaden bilduko dira adierazi du akordio orokor batera heltzeko. Hala ere Israelek Libano akordiotik kanpo zegoela adierazi du eta azken orduko erasoek 250 hildako eta mila zauritu utzi dituzte. Irango gobernuak kritikatu egin du Israelgo jarrera eta eskatu du Libano suetenaren barruan sartu dezaten. Horixe oraingoz kontatzeko daukaguna, goizeko bigarren kafea hartzen utziko zaituztet. Eskerrik asko Iraia Cambra, bagoaz aurrera, hemen ari ginen, Kike Amonarriz agurtzen eta galdu dugu haria, baina bagoaz esan da bezala aurrera. Gonbidatu berriak aurkeztera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4a ondoren jubilatu zara. Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan EMA abokatuakekin. Tolosan, 611 411 868. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz Irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz Irratia sare sozialetan. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guzti denak animatzen ditu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Kontatzen zederra den itzultzea, utzidazu kontatzen malko urdinen artean, utzidazu kontatzen zederra den jakitea, maiteko zaitudala. Ez da klima, kapitala da. Horixe da bigarren edizioa bete duen Desorrotuak programaren leloa. Joan den martxoaren 23an abiatu zen ekimena, Zehar errefuxiatuekin erakundeak sustatuta eta helburu argi batekin. Bortxazko desplazamenduak ulertzea ikuspegi antirrazista eta feministatik. Astelehenero martxoaren 23tik maiatzaren 11ara arte mundu osoko 341 lagun bilduko dira sarean, 24 herrialdetatik. Senegaldik Latinoamerikara, Euskal Herritik Libanora, guztiak galdera baten inguruan hausnartzeko elkartuko dira. Zergatik leku aldatzen da jendea indarrez? Zederra izango den itzulera. Erantzuna programa honek dionez ez da kliman bakarrik. Kapitalak ere badu zerikusia, eta horren inguruan gehiago jakiteko Marta García, Zehar errefuxiatuekin erakundeko ekintza sozialeko eta eskubideen defentsako zuzendaria etorri da gurera. Ongi etorri eta egunon. Ongi etorri bigarren kafera eta egunon. Egunon, eskerrik asko. Bueno, zer moduz? Doaz, programa honen lehenengo moduluak. Ba, oso ondo, arrakastarekin hasi dugu formakuntza. Momentu honetan 300 eta piko lagun batu ditugu gure kampusean, eta orokorrean astelehenero sartzen zara zuzenean 100 eta lagun. Así que oso ondo, arrakasta handiarekin eta oso pozik gaude eta ardura askorekin ere. Lehenik eta behin galdetu nahi nizun, ba, bueno, nik azaldu dut pixka bat zer dan Deserrotuak programa, baina zuk azaltzen ezake zer den zehazki programa hau eta zertan datzan? Bai, deserrotuak ez da klima kapitala baizik, zehar errefuxiatuekin erakundetik lantzen dugun lan ildoa da. Deserrotuak ekoizpen banaketa eta kontsumo neoliberalaren eredua, kolapso ekosoziala eta biztanleriaren leku aldatze behartuak elkarrekin nola lotzen diren hausnarketa helburu du. Bi ikerketa egin dugu horri buruz, bat 2022an eta bestea 2024an, eta bigarrenean, honetan, honek zer gertatzen den Senegalen eta Euskadiren erlazio jartzen du erdigunean. Gainera, 2023an egin genuen lehenengo formakuntza eta hortik aurrera egin dugu gure bigarren ikerketarekin lotutako gai eta ikuspuntu berriak partekatzeko. 24 herrialdetako 341 lagun batu dituzue, bueno, zuk aipatu duzu, 300 baino gehiago. Nola baloratzen duzue erantzun hau? Zuen ustez, zerk azaltzen du, ba, nazioartean interes bera egoteak? Ba, gure ustez antolatu dugun programa aberatsa eta osoa da. Eta hainbat adituekin ere egongo gara modulu desberdinetan, ia guztiak emakumeak, eta horrek ere harrotasunez bizitzen dugu erakundean. Gure ustez hori, aniztasuna, hizlari desberdinak daude eta oso adituak, eta horrexegatik dago interesa. Zergatik jarri duzue ez da klima kapitala baizik azpititulua, osea, lehen aipatu duzu, ba, bueno, dena ez dela kliman bakarrik, bueno, kapitalak baduela zerikusia, baina zergatik zehazki hau eta ze transmititu nahi duzue lelo honekin? Bai. Ba, duela urte batzuk adostu genuen lelo hori, eta, bueno, lekualdatze behartuen atzean dagoen ingurumen arazo nagusia sistema kapitalista da guretzat. Enpresa transnazional askok hegoaldeko lurraldeak okupatzen dituzte, bertako baliabide naturalak desagerraraziz eta tokiko populazioen bizimoduak suntsituz. Gainera, indarkeria erabiltzen da bertan bizi diren pertsonak lurraldea uztera behartzeko, pertsona hauek deserrotuak dira guretzat. Jakiteko, kapitalismoak eta klima aldaketak milaka pertsona beren etxeetatik alde egitera behartzen dituzte urtero, deserrotuak be. Eta azken finean, sistema kapitalista estraktibistak bizimoduak suntsitzen ditu, ingurumena hondatzen du eta pertsonak lekualdatzen ditu. Europar politikak gainera oztopoa jartzen dizkie laguntza behar duten pertsonei. Guretzat premiazkoa da jardutea, horri buruz hausnarketak egitea eta ekofeminismoa bezalako alternatibak babestea, eta horretan gaude. Aipatu dugu lehen prestakuntza, ba, bueno, 7 modulotan egitaratu dela, astelehenero izango da, 7 astetan zehar, martxoaren 23tik, bueno, pasa den martxoaren 23tik maiatzaren 11 arte, eta bitxikeria bezala, ba, bueno, modulu hauek sarean egongo dira, edo sarean izango dira zuzenean, zergatik erabaki formatu hau? Pues, agendak zailak dira guztiontzat, eta hezkuntza izan behar da guztiontzat, eta eskuragarri izatea gauzak asko errazten ditu. Kampusean, gure ikastaroan matrikulatzekotan, modulu guztietako ponentziak egongo dira eskuragarri. Zuzeneko saioetan parte hartzea da egokiena, baina grabazioa gerora eskaintzea gakoa da jende gehiagorengana iristeko eta hausnarketa zabaldu dadin azken finean. Bueno, ikastaroak ikuspegi antirrazista eta feministatik abiatzen da, nolabait bortxazko desplazamenduak, ba, aztertzeko eta ulertzeko. Zergatik dira ezinbestekoak, ba, bi ikuspegi hauek, antirrazista eta feminista, ba, desplazamendu hauek ulertzeko? Erakundeko oinarri eta pilare garrantzitsuenetakoak dira. Beraz, egiten dugun lan eta arreta guztia ikuspegi antirrazista eta feminista asmo batetik egiten dugu, asmo horrekin, ezta? Ez dugu beste modurik ulertzen, narratibak eta lanak aldatu nahi baditugu, eta ikastaro hauek ere da bidea, gure ustez. Lehenengo moduluan Senegalgo kasuari eskaini zenioten, han espolizioaren bortxazko lekualdaketaren eta militarizazioaren, adibidea gisa jarrita, zer ikasgai nagusi edo zer atera zenuten, modulo honetatik edo lehen saio honetatik? Deserrotuak proiektuan Gure azken txostenean, lehen aipatu dudan bezala, Senegal protagonista zen. Kasu berezia delako Euskal Herrian eta hor gertatzen dena erlazio asko daukalako eta horregatik hasi ginen ikertzen. Senegal itsasotik deserrotuak lapurketa eta mugartean egindako ibilbidea txostenaren atal bat da eta kampuseko dokumentuen atalean aurki dezakezue. Eta atal hau prestatzeko Euskadira programa estatal de acogidaren bidez lekualdatutako pertsona batzuekin eztabaida taldeak egin genituen, jakiteko zer gertatzen den eta zergatik eta nola ailegatu ziren Euskadira eta denak ziren gizonak eta gehienak arrantzaleak. Gainera, atal horretan Fatou Ndoyerekin elkarrizketa bat egin genuen eta Ndoye soziologo emakume bat da, soziologoa, aktivista, feminista eta arrantza sektoreko langilea da. Eta haren bidez ulertu ahal izan genuen Senegalgo ikuspegitik emakumeek bizi dituzten egoerak eta haien antolaketa sozial eta politikoa. Guretzat zen garrantzitsua hori ere. Beste gaietako bat, izan zen hego hemisferioko, feminismoaren marko teorikoa, ulertzea. Eta horretarako, Mara Viveros Bigoia eta Delmi Tania Cruz Hernandezekin, egin zenuten saioa. Zer ekarpen egiten dio hegoaldeko feminismoak edo hegoaldeko hemisferioko, feminismoaren ikuspegiak iparraldeko ikuspegiari? Gaur egun intersekzionalitatea hitz ohiko bihurtu da, erakundeek, antolakundeek eta pertsona zuriek ere sarri erabiltzen duguna. Hala ere, bere jatorria feminista beltzen ekarpenetan dago duela 3 hamarkada baino gehiago ari dira salatzen nola feminismo zuriak baztertu dituen emakume arrazializatu gisa bizi dituzten esperientziak. Hego globaleko feminismoek irakasten digute botere harreman guztien arteko loturez jabetzen, patriarkatua, arrazakeria, klasismoa, eta esperientzia bizituetatik sortzen dira eta komunitateek kolektiboki zapalkuntza horiei aurre egiteko eraiki dituzten erantzunetatik teorizatzen ari dira. Gainera, Mara Viveros Bidoia, barkatu, erreferente nagusienetako bat da Latinoamerikan, baina hemen ez dugu ezagutzen. Orduan, zeo zer pentsatu behar dugu, ez da? Berak eta besteak askok gure erreferenteak, zuri erreferenteak, zuriak direnak zalantzan jartzera bultzatzen gaituzte. Emakume arrazializatuei modu berezian eragiten dieten errealitateak lantzean hala nola desjabetzea edo derrigorrezko lekualdatzea. Beste terminoetako bat aipatzen duzu dutena, programaketa honetan da polikrisia. Polikrisiaren kontzeptua erabiltzen duzu, krisi ekosozialaren eta erreprodukzio sozialeko, krisiaren eta giza eskubideen krisiaren arteko, loturak azaltzeko. Zergatik da hain erabilgarria polikrisia kontzeptua edo zergatik sortzen da edo erabiltzen da kontzeptu hau? Honi buruz gehiago jakiteko hurrengo asteleheneko ponentziara joan beharko zarete. Baina Yayo Herrerok eta Basna Ramasarrek honi buruz ikerketa eta azalpen ugari egin dituzte eta horiekin horri buruz hitz egingo dugu hurrengo astelehenean. Hala nola, Yayo Herrerok defendatzen du gure garaian zibilizazio krisia aurrekaririk gabeko bat bizitzen ari garela, non krisi anitz eta dimentsio askotakoak elkarren artean lortzen diren, ingurumen jasangarritasunaren gainditze eta klima kaosaren testuinguruan. Horren aurrean, azpimarratzen du Yayok, premiazkoa dela justiziazko trantsizio ekosoziala sustatzea eta proposatzen du ikuspegi ekofeministek krisi honen izaera eta kausa estrukturalak hobeto ulertzen lagun dezaketela, baina beharrezko trantsizio motaren norabidea zehazten ere. Bestalde, Baznar Ramasarrek azpimarratzen duenez, polikrisi kontzeptua kritikoki berrorientatu beharko litzateke ikuspegi deskolonial baten bidez, bereziki hego globalarekiko, non krisiak denbora luzez izan baitira ohiko egoera. Polikrisi izena, terminoa, bilakatu behar dela ere esaten du, azken finean, globaleko elite ekonomiko eta politikoen artean hasi zen aipatzen, eta ikerlari akademikoek, bere garrantzia nagusiki ipar globalera mugatu dute. Klima krisia eta zor krisia ezartzeko bi puntu gisa erabilita, artikuluak azaltzen du nola krisi hauek, elkarren artean lotzen diren hego globalean eta dei egiten die ekonomiaren politika eta gobernantza globalaren egiturak deskolonizatzera. Eta hor dago kozka. Ahora que te miras. Bueno, Ijito herriaren kasua ere ekarriko duzue, Pastora filigranarekin. Zer irakasten digu ba, Ijito herriaren jazarpen historikoak ba, kapitalismoaren eta arrazakeriaren arteko harremanaz? Ba, ikastaroan jorratzen ditugun gaiak harremanak dute haien artean, noski El pueblo gitano contra el sistema mundu liburuan, Pastora filigranak ijito herria kapitalismoaren, patriarkatuaren eta kolonialismoaren aurrean dituen gaur egungo erresistentziak eta erresistentzia historikoak aztertzen ditu. Horien bidez filigranak, gatazken autokudeaketarako ijitoen praktikak, ekoizpen eta kontsumo eredu neoliberalaren aurkako erresistentzia eta oinarrizko mutualismoa aldarrikatzen ditu. Historikoki, diskurtso nagusiak zigortu, kriminalizatu eta ikustezin bihurtu dutenak. Da guztiz, aproposena berarekin hitz egitea, horrelako, erlazioak ikusteko eta ikasteko batez ere. Gaur egungo testuinguru politiko eta soziala, bueno, asko aldatu da, ba, lehenengo edizio hartatikan. Eragina izan du aldaketa honek, ba, programa osatzerako orduan edo zerbait berria ekarri duzute bigarren edizio honetarako? Ba, esan genezake indarkeriaren gorakada bizi dugula, eskuin muturraren gorakadarekin batera, bai. Baina ezin dugu ahaztu gure lan eremuan, hau da, giza mugikortasunaren arloan, pertsona migratzaileek eta errefuxiatuek aspalditik jasaten dituztela muturreko indarkeria eta arrazakeria egoerak, baita izaera progresista asko, gobernuen testuinguruetan ere. Galdetu behar dugu geure buruari, nola iritsi garen heriotza, desagerpen eta prekarizazio maila hauek eragiten dituzten muga eta atzerritartasun politiken legitimaziora. Zenbait egilek, prestakuntzan parte hartu dutenek ere bai, arrazazko kapitalismo gisa aztertzen duten horretan dago. Eta gure asmoa da behartutako desplazamenduak botere harremanen ikuspegitik aztertzea, ikuspegi feminista eta arrazistatik, eta horrek, erabat eraldatzen du gaur egun migrazioen inguruan dugun begirada eta ulermena. Eta, agian aldaketa handiena da hori, non ikusten dugu begirada, eta da arrazazko kapitalismo horretan. Bueno, Latinoamerikatikan baita presentzia handia izango da aurtengo edizioan, adibidez Mexikotik, Txiletik, Kolonbiatik, bueno, jende askok parte hartuko du. Zergatik uste duzu hain erakargarria izan dela, ba, adibidez, Latinoamerikako ikuspegi feminista eta antirrazistentzat, ba, programa hau? Ba, aipatu dudan bezala, azken finean haiek badaukate bere historia horri buruz, aztertzen, ikertzen eta ez da pentsatzen, eta normalean, hemendik ez dugu ikusten zer egiten ari diren, eta ez daukagu kontuan hartzen,. Intersekzionalitatea, zer gertatzen den, ez da bakarrik gauza bat emakumea izatea edo arrazializatua izatea, baizik eta horrelako intersekzioak nola lantzen dute bizitzak duinak ez izateko edo, eta horrelako pertsonekin azken finean, Mara Bigoia bezala, Tatena Garabitorekin edo horrelako profilekin hitz egiten badugu eta ikasten dugu haien erresistentziak, proposamenak eta guztiz nutritiboa izango da guretzat, ezta? Eta horrexegatik. Eta bueno, azkenik galdetu nahi nizuke ea deserrotuak, ba bueno, programa, ba bueno, etorkizun batera ze ondare utzi nahi dezute, ba bueno, programa honekin, sare bat eraikitzea, ikuspegi bat, eratzea. Ba, guretzat guztiz importantea da behartutako desplazamenduen birkontzeptualizazioa. Eta hori ari gara lanean. Zer gertatu zen jatorrian, nork atera zuen etekina desplazamendutik, zer eskubide urratu ziren, zer paper jokatu zuten Europako gobernuak hori gertatzeko, eta gure goiburua hori ez da klima kapitala baizik, kokatzen ari gara ikuspegi politiko eta giza eskubideetakoa agerian uzten du. Hori pentsatzen dugu. Desjabetzea, estraktibismoa, ingurumenaren degradazioa eta behartutako desplazamenduak ulertu behar ditugu, horiei aurre egiteko. Eta horiek sortzen dituztenekin ere zeo zer egin behar dugu, eta horrelako formakuntza bideratzen du hori, hausnarketak egiten, pentsatzen, beste alde batetik pentsatzen horri buruz, beste referente batzuk izateaz, ezta? Horrelako hizlariekin, beste ikuspuntu batzuetatik ikusten ari gara, behartutako desplazamendua, eta hori da bidea, ezta? Ba, bueno, eskerrik asko, Marta, ba, tartetxo hau hartzeagatik, ba, gurekin hitz egiteko. Eta, bueno, hurrengora arte, seguru dena ondo joango dela, ba, bueno, datorren astelehenetan, eta, ba, bueno, hurrengora arte. Bai, hurrengora arte. Eskerrik asko. Goizeko 11:27 entzuleok Anna Tijoxen Antifa Dance honekin egingo dugu hurrengo minututxoa eta bagoaz gai berrien bila. Somos los cholos, los patipelaos, somos los rotos, los chulis quemados. Somos los cholos, los patipelaos, somos los rotos, los chulis quemados, los chulis quemados, los chulis quemados. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. 10 minutu gutxiegi dira disko. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Istitsu Pinatxorekin. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1944ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egin zuen debuta The Nice taldearekin eta 70ean Emerson Lake and Palmer supertaldea sortu zuen. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 92an bueltatu, azkenik 98an berriro ere desegiteko. Bino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzi zuen. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bi behatz ezin mugitzea eragin ziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egin zuen 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. And I see you, the way I breathe you in, it's the texture of your skin. I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go. Oh. And I see you, there's nothing like your touch. It's the way you lift me up. Yeah, and I'll be right here with you till the end. I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. Goizeko 11:32, Noa Gaztañaga Oiarbide bueltan da gurean, eta uste dute beste giro batzuetan murgildu behar dugula. Da musika giroan gainera. Noa, egun on edo eguerdi on berriro. Bai, eguerdi on berriz, bai. Bueno, ni nator hitz egitea, festival batez, jende askok ezagutzen festival batez. Aste honetan berriro ere mundu osoko begiak, Kaliforniako basamortua begira egongo dira. Coachella Valley Music and Arts Festival jaialdiaren edizio berria hastear baita. Aurten ere egitaraua bi asteburutan banatukoa, asteburu hontan hasikoa, 10-12, eta hurrengo asteburun, 17-19 baita izangoa. Eta kartel nagusian izango dira, Sabrina Carpenter, Justin Bieber eta Karol G. Pixkat pop kulturari beraz ateak zabaldu behar dizkigu minutu hauetan, eta, bueno, ba, Coachella bidea jarri. Badu Coachellak hala ere, ez dakite, anekdotario potoloa, badu esperientzia garrantzitsua, ez da edonolako jaialdia nolabait esateko, ez? Ez, bueno, gaur egun mundu mailako fenomenoa bada ere, hasierak askoz apalagoak izan ziren. Lehen edizioa 1999an antolatu zen. Pearl Jam taldeak Ticketmasterren aurka bere kontzertu propioa egitea erabaki ondoren. Eta gaur egun sarrerak berehala agortzen diren arren, lehen edizioak ez zuen espero zen publikoa bildu, horren ondorioz 2000garren urtean jaialdia ez zen ospatu. Prezioetan ere aldaketak handiak izan dira. Hasierako urteetan sarrerak berrogeita hamar dolarretik behera saltzen ziren, eta gaur egun jaialditik gertu etxe bat alokatzeak 2000 eta 3000 dolar arteko kostua izan dezake gau bakoitzeko. Jaialdira joan gabe ere, milioika lagunek zuzenean jarraitzen dute emanaldia aurten gainera YouTubek 7 agertoki eskainiko ditu streaming bidez eta 4K formatuan. Horrela, basamortuko hitzordua mundu osoko pantailetan heltzen da. Eta urtero erakusten du pop kulturaren norabidea nor dagoen kartel nagusian, zer estilo nagusitzen den eta zein une biltzen diren viral. Horregatik Coachella Valley Music and Arts Festival gaur egun ez da musika jaialdi hutsa. Urteko kultur joerak markatzen dituen hitzordu bihurtu da askorentzat. Oh boy. You said your phone was broken, just forgot to charge it. All Nik galdera bat egin behar nuen, baina badakit Mairen erantzuna pixkat kuriosoa izango dela. Ui, beti dira Mairen Bai, baina esango nion Mairi, aizu zuk Coachellara joan beharko bazenu, joango zinake Sabrina Carpenterrengatik, Justin Bieberrengatik edo Karol G-rengatik. Ez, ni joango nintzateke, ba, esan duzue ez dela bakarrik musika jaialdi bat, ekintza gehiago daudelako, Bai. ekintza paraleloak, eta hori bai interesatzen zaidala. Nik egia esan ikusi dut TikToken agertu zait, aste honetan, zenbat ordaintzen duen jendeak juteko, ba, pixka bat azalpenak ikusten aritu naiz, ze badago, ez? Esan dugu desertuan dago, orduan iristea ez da erresa. Hau da, claro, gainera, bueno, estatu batuarra baldin bazara eta Kalifornian bizi baldin bazara, ba, bueno, hegaldiak agian merkego, ez? Baina Euskal Herritik joan da, hegaldiak ja garesti. Ze, joan behar da Palm Springs eraino. Gero han, nola ez dagoen, ba ez dakit, agian hegazkinak uzten zaitu Los Angeleseko aireportuan, baina Coachella jaialdia ez da egiten han, ez da hiri handi batean egiten. Orduan, alokatu behar duzu auto bat, ze gainera ez dago garraio publikorik hara joateko. Orduan, hegaldiko dirutza, kotxe alokairua. Joan behar zara, ba ez dakit, Los Angelesetik 3 ordura, ez dakit, zenbatera. Han etxea hartu aipatu duzu, etxeak garesti daudela. Eta gastu hori guztia aipatu gabe, sarrerak, jaialdirako sarrerak ere erosi beharko dituzula, ez? Behin hara joan da, ikusten aritu naiz, jendeak erakutsi ditu, horrela Excelak, esanez, ba, mi pasaden urtean joan nintzen, eta ez dakit zenbat mila dolar gastatu nituen, eta geratu naiz zeharo Eta gero baita, zeharo harrituta. janzkerak. Ze oain, azken urtetan, osea, musika festival bat baino gehiago bihurtu hala moda festival bat osea, influencerrak eta hola igotzen dituzte, arrazoia askotan izateala, gehiago juteiala janzkeragatik o eoteialako igual urte guztia itxoiten momentu hoi behaien janzkerak janzteko, musikangatik baino, ze egia, lagunekin egon nintzen hitz egiten eta kartelera behintzat berez ez diala jende oso oso ezagunea. Ba, daude hiru hauek komentatu dituenak, baina gero berez dara gehiago moda kontu bat bezala. Azken urtean behintzat hola bihurtua. Bai, aipatu duzunean dena hasi zela Pearl Jam taldearekin, gustatuko litzaidake jakitea Pearl Jameko musikariek zer pentsatzen duten oraingo jaialdiaz, ez? Orain ikusten dute 2020, etzi hasiko da, 2026ko Coachella eta irudiak eta jendea, eta bai jendea nola joaten den, baita nola bihurtu den pixka bat enpresa handien erakusleiho, ez? Zuk aipatu dituzu influentzarrak asko joaten dira, ba, beraiek ordainduta, baina beste asko joaten dira gonbidatuta, ze, ez dakit, eguzkitako krema enpresa batek egon behar du, badauka bere Coachellan badauka bere stand bat, eta gero, makillaje enpresa batek badauka, eta gero, kotxe marka batek ere jarri nahi du, eta horiek gonbidatu egiten dituzte eduki sortzaileak, eta azkenean da, musika jaialdi bat beharrean badela baita ere, eta beti daude kontzertuak eta kontzertu asko daude, baino beste alde hori ere, badu. Ba, Pixkat postureo jaialdi bat. Esango genuke baita. Bai, ikusten ari naiz, ez nuen asko ezagutzen, baina ikusten ari naiz lehenengo urtean Chemical Brothers egon zirela eta titula jarri zioten ez izen bat como anti-Woodstock, ez? Anti-Woodstock jaialdia. Horren atzean pentsatzen dut, osea, bueno, asko dagoela, ez? Ni ari naiz hemen, kartela ikusten, ez dakit, ia 100 bat talde izango dira hurrengo egunetan, jotzen, ariko direnak. Pixkat, talde kartelburuak aipatu ditugu, Karol G, Justin Bieber, Sabrina Carpenter, Carolina Durante ariko da, Coachellan. Eta uste dut dela ezagutzen dudan talde gutxietakoa ere, den dena esaten, hasita. Bueno, ba, hemen, ikusten ditugu, ez dakit, Major Lazer, Iggy Pop egongo da bertan. The Strokes. The Strokes egongo da bertan. Nik uste dut Mestiza. Ezagutzen dituzula uste duzun Bai, gehiago. Ez, bai, gehiago, Bai, Mestiza, Morat, Black Flag, bai, David Byrne. Ja, David Byrne ez daukat Rousseau. Hori da Talking Headseko abeslaria. Ah, ados. Rusowsky baita ere, azken aldian modan dagoela, bai, Tyga, bueno, Dago Ketama baino bi terekin. Ui? Ez dut ezagutzen Ketama. Ketama? DJ, zera estatu batuar, bat da. Abeslaria Ez, irlandarra barkatu. Carmona bikakin abeslaria. Egon ote da noizbait euskaldunik? Coachellan. Coachellan. Coachellan? Ez nuke esango. Nik uste ez ez. Ez, ez da musikari gisa... Badakit, Dantzarin bat, ez Bai, hoi da, bai, bai. bueno, Dan, Dantzari gisa edo teknikari gisa agian Espainiar estatutik joandako talderen batekin. Izan liteke, Talo postu bat. Ba, talo postu bat. Talo, segurako arrakas. Hori, arrakasta lortuko lukete, seguro. Bai. Zalantzarik gabe. Aizu. Ikusi dut baita ere, saldu direla aste honetan, pila bat. Nola dira, mendiko erreskateetan eta erabiltzen dira, ba, norbaitek istripu bat daukanean manta bat horrela jartzen Manta termikoak. Manta termikoak. Ba, horiek agortzen ari direla, han inguru horretan, ze nola desertuan den, aurten, antza denez, nahiko temperatura baxuak izango dituzte, eta gauean sekulako hotza egin behar du, eta orduan, kontzertuetara doazenek manta termiko ugari erosi dituzte. Ba, normalen alderantz izatea. Osea, kriston beroa egiteu berez hor. Ba, Coachellan datozen egunetarako eguraldiaren prebisioak, ez du hainbesteko hotza ematen, baina. Ba... Bai, baina egia da, basamortuan Bai, haizeak eta sentsazio termikoak jaitsi Bai, egia da, bueno, justo kasualidadez, Edo agian Kalifornian oso ohituta daude berora eta orduan, Bai, egia da, gauetan, 10 gradu ja. Gauetan hori da, 10-11 graduko minimoak bai markatzen ditu, eh? Egia da baita, basamortutan, ba, bueno, beti ere aldaketa klimatikoak gauea iristen denean handia izaten dela adibidez. Bueno, aurrekoan, nere aitona kontatu zidan, ze bea basamortuan egonda dago, eta ba, bueno, bere basamortuko bizimodua eta hoi, kontatu zidan, ba, jo, nola gauetan ze hotza pasatzen zuten, eta haizea zela han ikaragarria. Osea, izan zitekela nahiko latza, ez dakit, zenbaterainoko, ba, bueno, eguraldia egongo den Coachellako, ba, bueno, jaialdian, baino. Ni egon nintzen irailen Atakamako basamortun, han Txilen, eta egia egunan zehar udara ematen zula, egoten zinen udarako arropakin, eta gaua iristen zan, eta neguko arropakin egon behar ginen. Osea, kontrastea, bai, bastante handia. Hala ere nire teoria da, seguraski manta termikoen enpresa batek stand bat jarriko duela. Bai. Seguraski, bai. Seguramente, egia. Bai. Tengo mi casa por el camino, que me lo dijo un caminero. Tengo mi casa en un zapato, que me la hizo un zapatero. De aquí yo no me voy sin haber pedido. De aquí yo no me voy sin sentirse vivo. Todo llegará. Tengo mi casa de suela ruina, que cuando llueve se Gauza bat aitortuko dizuet. Bota. Coachella bada, pentsatzen dudanean, ze ondo ez dudala joan behar. Askotan pentsatzen dut leku batzutan, jo, ze ondo ez dudala joan behar ez dakit nora, edo ze ondo, ez nagoela derrigortuta hau egitera. Ba, Coachellara jotea pixka bat hori da niretzat, eh? Ze ondo ez dudala joan behar, eh? Nik ez nuke ondo pasako. Claro, pozik nago ez nauzuelako derrigortzen, ez nauelako inork derrigortzen. Baina gonbidatuta ez zinen joango. Ez dut uste. Ez dut uste. Nik uste ez nukela disfrutatuko eta egia da, ba, beste norbait, ba, ni gonbidatzen banaute, ziur inguruan badudala beste norbait, ba, gustora joango litzakena, eta orduan, ba, berari aukera eskaintzea komeni. Ze niri, ilara luzeak. Ikusi izan ditut baita ere, gero, jaialdia bukatu eta, etxeetara bueltatzeko, ze eske ez dago garraio publikorikan, badakizu Estatu Batuetan kriston arazoa daukate horrekin. Bueno, arazoa edo. Gu behintzat ohituta gaude, ba, autobus zerbitzuak, tren zerbitzuak, tranbiak eta edukitzera, eta han leku askotan ez daude. Eta orduan, sekulako ilarak han, egoten dira taxiak edo Uberrak eskatzeko, eta zai egoteko, orduak igaro behar dituzu jaialdia bukatu eta hantxe ilaran geldi. Ez, ez. Ni hemen hobeto nago, Gainera taloak han ez daude, Eso no da ni rabia, yo me río. Akaso Goiuri joan beharko zenuke talo postua montatzera. Egia da. Agian joan beharko dugu. Ikusten ari naiz, barkatu, justo nire teoria hori, bueno, manta termikoena, ba, bueno, 2008, 2009, 2010 urteetan, enpresa batek, ez, izena ez dut aipatuko, ur nebulizadorek jarri zituzten nola txorrito hau errefreskatzeko, zen Daviban eta horrelako gauzatan daudela, ba, bueno, modan jarri ziren, claro, esango zela coach, bueno, jaialdi hau izango da eskaparate bat, munduan zehar, ez bakarrik musika aldetik, baizik eta hainbeste gauzekin, ez? No repito, dile a tu nueva bebé. Hori bai, ez nintzake joango, baina ez dakizue zenbat aldiz ikusi dudan, Beyoncéren Coachellako, kontzertua, eh? Bera, orain dela urtetxo batzuk bera izan zen, ba, karteleko horrela artista nagusia, eta sekulako kontzertua eskaini zen, eta gero uste dut Ez dakit, streaming plataforma batera, ez naiz ondo gogoratzen Netflixen edo zein zen, baina igo zuten kontzertu hori, Coachellako berezi hori, eta hori askotan ikusi dut. Eske ni beti pentsatzen joango nintzala da hiru printzipalengatik, dauden hiru artista printzipalengatik, baina beste guztiek nik egia esan ez ditut ezagutzen, orduan. Bueno, baina deskubritzeko modu ona izan daiteke. Baina Kalifornian ez nintzen joango deskubritzen. Bueno, baina gero ja handik, pues, bueltaxka bat egin, eta ez dakit, Atxalde pasan bat edo. Bai. Bueno, pues, atxalde pasan bat. Entzuleok 11:45 gure saio eklektiko honetan pasa gara errefuxiatuen eskubide eta joera politiko, geografiko eta bestelakoetatik Coachellaz hitz egitera eta orain zertaz eta ziklismoz hitz egin behar dugu. Ze itzuliaren laugarren etapa gaur arratsaldean izango da. Ikusgarri eta gu hementxe izango gara zuei kontatzeko. Beraz gure alineazioan hemen aldaketak behar ditut. Eneko, bazoaz eserlekura Xabi Arrieta behar dut bueltan. Noa, zuk nahi baduzu ziklismoari buruzko ez ezagutzatik galderak egin ere, baditugu oraindik lehengoan gure entzule batzuk egin zizkigutenak zuekin elkarbanatzeko, eta egingo dugu tartetxoa ziklismo giroan zuek behar bezala hezteko eta itzulia behar bezala goza dezazuen. Bebé, ¿qué fue? No, pues que muy tragadito. Yo estoy buscándome el lado, si sabes que yo errores no repito. Dile a tu nueva bebé que por hombres no compito, que no tiene buena mano y al menos yo te tenía bonito. Mi amor, es que usted se alejó mucho y yo de lejos no veo bebé. Te QM, pero te coge. Barranquilla Medallo. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Beldur, pauso bakoitza kontatzen etorri nahi. Mai Goiuri, zein da itzuliaren liderra momentu honetan? Seixas, frantses bat, izena ez dakit esaten. Seixas, Seixas. Ez du balio begiratzea. De Goiuri. Annemiek van Vleuten. Ei. Ah, bai. Ez dut asmatu? Ez, ez que Annemiek van Vleuten ez dago, da, emakumezko txirrindulari bat da. Ah, bai, eta Orain bigarrena Primoz Roglic, orain gizonezkoak ari dira. Eta Van Vleuten, bide oso, oso, oso luzea egin zuen, ibilbide oso, oso luzea egin zuen, baina badira pare bat urte edo, ziklismoari agur esan ziola, 17 denboraldi eta gero, eta bere palmaresean, ehundik gora garaipen eskuratuta, mito bat da Van Vleuten, munduko eta olinpiar jokotako txapelduna, baina emakumezkoen itzulia maiatzean izango da, hementxe kontatuko dugu, Naiz Irratian eta baita Euskal Irratietan, baina, bueno, ba, gizonezkoen itzuliak hartuko gaitu orain, eta gizonezkoen itzuliko liderra, bai, Paul Seixas da, eta atzo ibili ginen, zalantza horretan, frantsesez Seixas, berez jatorriz abizena portugaldar galegoa da, eta orduan Seixas behar luke, eta bera da liderra, eta ziurrenik atzo ihesaldia iritsi ez balitz, hirugarren etapa garaipena lortzeko moduan izan zitekeen ziklista. Ze gu ibili ginen hemen aztertzen atzoko etapan, tira, ihesaldia kontrolatzeko Cofidik egin ote zezakeen lan, baina, gauzak kontatzen hasita, Cofidis taldeko zuzendaria, Bingen Fernandezek, azaldu zuen taldea erabat indargabetua eta kiderik gabe zuela, eta horrela, oso oso zaila zela. Bai, ihesaldiak eta edo trenak ihes egin du, ahalegindu gara hor aurrean sartzen, baina, azkenean, ez gara sartu. Eta, Xabik esan duen moduen, apostu egin dugu, baina, bakarrik pentsa behar dugu, hiru txirrindulari geneuzkala atzeko grupetuan, eta, claro, geratzen ziren, Buchmann, eta Buchmann, arazo mekaniko bat, erori danean, Del Toro eta horrek erori direnean atzin geratu da, eta orduan izan dugu Alex, Jon eta ja Mas, hiru txirrindulari aurrean. Orduan ba, gure apostua bai, apostua bageneukan, baina dirurik ez, apostua egiteko. Apostua egiteko dirurik ez zuen Cofidis taldeak atzo Vingenek gehiago ere azaldu zuen. Ez da gertatu, egin dugu, bueno, ahalegina ba hori jarri dugu ja Mas, bajatu dugu 2 minututatik, bajatu dugu minutu bat eta erdira, minutu bat eta hogeira, da gero beste talde bat faltatzen zen, ba, esan dudan moduan ez dugu izan laguntzarik, eta ez dugu izan zaldirik ba, hori eskapada hori behera botatzeko, eta bueno, ba, azkenean ba, ez dira etorri, normala zan, parte batetik ba, bueno, ja hamabosteko taldetxo bat egon da aurrian ihesaldia, hor lan egiteko, generalerako, sailkapen nagusirako begiratzen ari dira ere, indarrak gorde behar dira, ze biharko etapa oso gogorra izango da, eta biharko etapa izango bazan leunago eta errezago izango bazan seguruena etorriko zian, baina bai, bueno, ez dira, normala izan da. Ba, ez zuen laguntzarik topatu atzo Cofidis taldeak ihesaldi hori botatzeko, baina Xabi Arrieta eman zigun aukera ihesaldia iriste horrek, ba bestelako euskal ziklista baten aukerekin amesteko. Ze Alex Aranbururentzat oso ailega ere egokia zen, horregatik aipatzen genuen Cofidis taldearen lana, berak aitortu zuen, begiz jota zuela ailegaera, baina ihesaldiak bestelako gidoia ezarri eta Igor Arrieta sendo eta handi bat ikusi genuen, Axel Loranzen aurkako eskuz eskukoan, ba, ezin garaipena eskuratuta eta pena ere hartu genuen. Bai, pena bat euskal txirrindulari batek hor ez irabazi izana, baina bueno, pozten gara behintzat lehian sartu izana, beti eskapadetan euskal txirrindularien bat, edo behintzat euskal taldetako ziklistaren bat sartzen da, eta beti dago hor ilusioa, ez? Euskal herri eta hirietan euskal txirrindulari batek bere izena historian uztea, garaipen bezala, eta bueno, oraindik pare bat etapa bai gelditzen dira, Eibarkoa, Bergarakoa, gaurkoa berta ere hor klasika modukoa da, Izagirre, Aranburu eta horrelakoak ondo moldatzen dira horrelako ibilbideetan, eta ea, irabazten duten, eta euskal ziklista batek frantziar hauen hiru etapa, hiru frantziar garaipen, ea eteten dituen, eta buelta ematen diogun gidoiari. Ba, Paul Seixas liderra izan da bi lehen etapen garailea, entzuleok, 19 urte ditu, oraindik haren inguruan entzun ez baduzue, ba, nolabait esateko, doai ikaragarriak dituen ziklista, Decathlon taldean ari da, oso oso gazte, joan den urtean etorkizuneko enturra irabazi zuen 18 urterekin, eta orduz geroztik, ba, erakutsi du zen mailako ziklista izan daitekeen, eta baieztatu du, ba, Pogačar eta Binego bezalako, bueno, ba, estralurtarren mailatik oso gertu egon daitekeela. Oraindik ez dute baieztatu aurtengo Frantziako turrean izango den, sentsazioa denok duguna da bertan izango dela, eta akaso, ba, Frantzia osoa badagoela dagoeneko pentsatzen Frantziako turra irabaziko duen ziklista frantziar bat badutela behingoz. Gehiagotan ere pentsatu dute, eta presio horrek kalte handia egin die ziklistei, baina Paul Seixasen kasuan badirudi hau ere nolabait kudeatzen ari direla. Atzo beste ziklista handi batek, Axel Laurance lortu zuen garaipena, Igor Arrietan aparrarekin borrokan, eta Arrieta bera ere, ba, pozik eta tira, aho zapore, ba, gazigozoarekin hain gertu eta ezin, ba, oso arerio gogorraren aurka. Bai, eskerrik asko, bueno, pena bai, azkenean batek irabazteu, baino nik uste, ba, ahal nun dana eman detela, así que pozik. Eta hori bakarrik ez, hau ere bai. Bai, oso zaila izan bertzela, ba, bueno, pentsatzen genuen, hala izan da ez, eta, bueno, ba, ja ihesaldia egin da, ja 15 aurretikan, inorrez genekan aurrean, eta, bueno, hor, arrankatu dut, dana eman dut saiatzen sartzen, eta ondo atera da. Banekin favoritoa zala, ia ihesaldian ez baldin bazijoan ere, osea que hor bukaeran ja justu xamar ailegatu naiz, baina bueno, han nun dana gordetzen joten itzan, eta aldi berean ba, baita ba, hori, helmugara ailegatzerako ba, erreleboak ematen ez. Eskuzabal aritu zen Xabi atzo Igor Arrieta, behartzen eskuzabaltasunez, iritsi egin behar zen, aipatu genuen kontakizunean, eta uste dut aitzakiarik gabe, ba, Laurencek indar ale bat gehiago, askoz gehiago ere ez, karranpetan ikusi genuen, lerroa, helmuga lerroa gainditzen, baina pixka bat gehiago bazen eta favoritoaren, jarrera hori nolabait defendatu egin zuen. Bai, hala izan zen, ziklista askok esan zuten, nahiz eta ihesaldia ez iritsi Axel Laurance favorito horietako bat zela, eta buruz burukoan nabari izan zen, Arrietari gurpilan sartu, aldapa guztia atzetik eman, eta azkeneko 50 metroetan bere erasoa edo bere sprint final hori egin, eta behin helmugako marra pasatakoan ikusi genuen karranpak eman zizkiola. Inor ez zen oso sobratuta iritsi, denak indar justu dabiltza, etapa guztiak oso gogorra baitira, eta ikusi beharko da nola moldatzen diren hurrengo etapetan, eta ea oraindik aukera gehiago dauden. Paul Seixas da sailkapen nagusiko liderra, Primoz Roglicen gainetik minutu eta 59 segunduko aldearekin, ikaragarria da, diferentzia hauek ez ditugu itzulian maiz ikusi. Florian Lipowitz hirugarrena da, 2:08ra, Mattias Skjelmose daniarra laugarren 2:14ra, Ben Tulett britaniarra, Visma taldeko ziklista 2:27ra bosgarren tokian, Alex Baudin Education First taldeko ziklista frantziarra seigarren, Ion Izagirre ormaiztegiarra zazpigarren, 2:36ra, Harold Tejada kolonbiarra 2:48ra, Cian Uijtdebroeks belgiarra 3:01ra bederatzigarren, eta Clement Champoussin hamargarren, 3 minutu eta 2 segundutara. Euskalduna gertu, Pello Bilbao hamahirugarren, Markel Beloki hamabosgarren, Igor Arrieta hamaseigarren, atzokoa eta gero, kolpetxo bat gora egin du, nahiz eta, momentu askotan 3 minututik gorako abantaila hori azkenean murriztu egin zen. Mendiko sari nagusiaren liderra Joan Bou, Caja Rural talde naparreko txirrindularia, erregulartasunaren liderra Paul Seixas bera, nahiz eta gaur Axel Logansek jantziko duen maillot hori, eta gazteen sailkapen horretan, Markel Belokik jantziko du gaur berriz ere maillot urdina, nahiz eta aurretik duen liderra bera, Paul Seixas lehen euskalduna, Igor Arrieta izan zen atzo, baina sailkapen nagusian aipatu bezala, euskaldunen sailkapen horretan Ion Izagirre dugu lehenengo postu horretan. 3 minutu gaurko bigarren kafea amaitzeko, baina gaurko etapari ere begira jarri nahi dugu, eta hain zuzen ere Galdakaotik Galdakaora izango den etapan Xabi Arrietak lehen ere aurreratu du klasikoen moduko etapa bat dela. 167 kilometro Galdakaotik abiatuta, Aretxabalgane, San Pelayo, Jata eta Unbeko mendateak izango dira lehenengo lauak. Santo Domingoko igoera ere egin beharko dute 89. kilometroan, nahiz eta, mendiko sari nagusirako nolabait baliagarria izango ez den, denok dakigu hor nolabait gogortasuna ere izango dutela txirrindulariek eta joango direla nolabait kilometroak poliki-poliki pilatzen, gorantzkako kilometro horiek pilatzen hanketan. Hortik aurrerakoa izango da nolabait batez ere Xabi, klasiko itxura hori hartuko duena. Galdakoko sprint berezia atzean utzi eta Elorritxu eta igoko dute, Elbibero, horre, ia 8 kilometro 5%eko penditzarekin, handik Lezamara jetxi, eta ordekan kilometro batzuk eginda azken tartetxoari helduko diote. Berriz ere Elbibero igoko dute, han Urrejolan, maldan gora dagoen puntutxo batean Red Bull sari hori izango da, bertan 6 segundutxo izango dira gainsari modura, eta Legina igo beharko dute, ia 8%ko penditza duen 3 kilometroko mendatea maldan bera jetxi eta Galdakaon barrena berriz ere azken metroetan guruntzko joeran amaituko da etapa, benetan klasiko handia, Alex Aranbururentzat egoki izan litekeena, baina egia da, egun hauetan ikusi duguna ikusita, apostuek ere esango dutela Paul Seixas dela favorito gaur. Bai, gaur ere ez bada ihesaldi potente bat, txirrindulari askokoa nik uste dut gaur bai iritsiko direla favoritoak. Red Bull kilometro hori etaparen amaieran egoteak intzentibatu egiten du hor 6 segundo horiek eraso batean hartu eta helmugara bidea egitea, baina ikusi beharko da, ez? Ion Izagirre bera ere favoritoen artean azkarrentakoa da. Nik inoiz ez dut nahi Primoz Roglic kanpo utzi, beti izan da ziklista bat, horrelako helmugetan esprinean bukatzen denean aldapa gora, postu onak egiten dituela, eta gainerako maila ikusita Isaac del Toro kanpoan, Ayuso ez dakigu aterako den edo ez forma behintzat ez dago, eta Paul Seixas bera ere oso ondo dabil eta espero dugu behintzat lehia egotea. Ba, lehia hori espero dugu eta guk kontatu ere kontatuko dizuegu hementxe arratsaldeko 4etatik 6etara bidean entzuleok, baina orain agur esateko ordua iritsi zaigu, Mai Gorostiaga Pozo, datorren ostegunera arte. Plazer bat, beti bezala. Goiuri Ezeizarandia, bihar arte. Bihar arte. Eta Xabi, zu ere bihar arte, egongo gara. Entzuleok, bagoaz azken segundo hauetan, dantza giroan nahi baduzue. Izeoan Dodo Sound hementxe txantxan honekin, bagoaz, aio, aio, aio. Cuesta voy para Mayarí. Ay, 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 Alto Cedro voy para Marcané. Llego a Cueto voy para Mayarí. Calm and Bigarren Kafea.